beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska ubekio amari. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztane portalean arbola ederbi, bat adala eranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska ubekio amari. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztane portalean arbola ederbi, bat adala eranjea beste amadari. Larrosatxuak postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da bena, keska ubekio amari. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da bena, keska ubekio amari. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztane portalean arbola ederbi, bat adala eranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da bena, keska ubekio amari. Txikitsuan naizetan, nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Haizea dabil amaiur gainean, murmurioa da elizan herriaren hatsa da horma artean. Otoitz bihurturik mendeetan. Oia amaiur gurendako jenden ore duintasunaren lekuko. Izpiak dira leiotik sartzen, gogo askea dute man korregiten oierre.
aitortzen. Oia amaior gure endako jenden ore duintasunaren lekuko. Oia amaior gure endako jenden ore duintasunaren lekuko. Kantu haure badaukazue kantatzia, ez hautza ez zueta. Nahiago nuke banitu egalbizkor zabalak joan alizateko aixe zure ondora ta belarrira xamurki esanik maite zaitu dara piztu dizudan suzia zugan iraundezala. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Oraindik hasia asko dut zuregan handatzeko esan ez ditudan hainbat olerki eta asmo elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko bizirik gauden artean bizirik gaudelako. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Altzuten eman zidaten ta erakutsi itzultzen haundia banago ere zure albora etortzen ez baititu semeak amak inoiz alboratzen ni zure azun erea beti izan gaitezen. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Nere lagunak aurkeztuko izkizuet orain.
ja naita izan da, ez dakit. Ander ederra, Zarauztik gitarretekin. Atzean beste zarauztarra hau ezagunagoa dezute Benitoriki nahitzen da. Maiur Kajarabile, bajuan. Ez dut nahitain, baina beste zarauztarra. Baterian eta kajoiakin, Ander Zulaika. Aurrena klarinetia ikasi behartzula, gero flauta jo behartzula, gero pianoa, gero arraunian hasi, eta bueno, guain hemen gurekin, Gratxina, Lertxundik. Hori jotar bakarran. Eskerrik asko, Amal, Inigo, soinuan, argiekin, Roger, eta Sara, produkzioan mil esker, zorionak Karkara, eta mil esker Orioko herriari, guri aukera emateagatik zuei aurkeztu. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Ez da honelan bizibia, zure zainak egin dire, baso galarra bezinika. Gozoak hartu, dezan oro isilik egon behar du, amak txol-txolik daki txintatzen, txorik ere ez du lokararazten.
baitu inoiz utziko. Haurtxoa izu egin lo, hemen hauzu zuzaintzeko. Izu egin lo, aita preso da, zu bihar libro izaiteko. Egun batian etorriko da, gu biokin egoiteko. Haurtxoa. Sonidoa bai entzuten da, bestela zuzenean egiten dut, Ez, ondo da. Hasiko gea, gaurko saioa, aber nola planteatzen dugun, badakizue, Euskal Sistema Kulturala, ideia. Bueno, hasteko ekarri dut liburu bat, gai honekin globalizazioak gure herrian daukan eragina aztertzen ari gea, pasaren urtean egin genuen olako jardunaldia Oñatin, oso potente, hor ponentziak eta jende interesantea, Joseba, Xabir Irujo, Carmelo, eta liburu bat atera genuen horregatik ekarri dut, baten batek ez bazuen, ikusteko. Horren jarraipen moduan, aurten hasi olako saioak egiten, horren dela 2 aste egon ginen Iruñan, globalizazioa ikuspuntu ekonomiko batetik nola zan eta nola funtzionatzen zuen gure herrian, zer eragina daukan, eta hori, Longas irakaslea Iruñean, eta hori, eta gaur, etorri gea, beste atal batekin, eta atal hau da, sistema kulturala nola gelditzen zaigun, ez? Nabarralden daramagu urte batzuk, jorratzen, Nabarralde memoria, historia, eta olako gauzak, ondarea, eta hori, jorratzen dugu, eta konturatu ginen azken urtetan, gure ondarea, nortasuna eta indarra eta kohesioa ematen digun guzti hori, kapital hori, gainbera bazijoala, ez? Konturatu ginen, krisi handia, bai hizkuntza aldetik, bai nortasun aldetik, bai kultura aldetik eta hori, eta nundik zetorren guzti hori, hasi ginen, kezkatzen eta pentsatzen. Horregatik hasi ginen gai honekin, ez? Hori da, gaurko saioaren ideia, helburua eta logika, ez? Horregatik, aurkezteko. Eta, gaur, azteko behintzat, gero Carmelo egongo da, Zira Crespo, Eneko Bidegain, baina, hasiko gea, igual, Joseba Sarriona indiarekin. Ni Angel Rakande naiz, Navarraldeko kidea, uste batzuk ezagutzen nauzuela, baina Joseba igual ez dakit ezagutzen dezuen. Uste dut, ezaguna dela, gure artean, idazlea, soziologoa berez, formakuntza aldetik eta hori, irakaslea, euskadisaria, idazle bezala, poeta eta hori. Hanik aspalditik ezagutzen dut, eta noizbait pensatzen horrela, pensatu nuen, gora azten dit, Gernikako arbola. Alde batetik, historia du, ez? Gernikako arbola bezala, ez? Historia ezaguna, eta, pelikulero xamar, eta hori, eta hori. Beste aldetik, arbola bezala bere frutua munduari eman dio, ez? Eman eta zabaldu, ez? Ni ez naiz hemengoa, marginalia, moroa gara behelaino artean, hitzen ondo eza, poemak, eta bar. Eta gainera, dakizuenez, biei kanta atera diete, ez? Zantzako kantarez, esaten den bezala, ez? Oso kanta herrikoia, garai bateko erreferentzia, ez? Gernikako arbola, sarri,
Agian, Jose Mari Espartzari, zautzen duzu, esan behar diogu, Gernikako arbola, Euskal Herriko himnoa ez bat zaio ateratzen, igual sarri-sarrirena, igual jarri behar duela alternatiba gisa. Bueno. Bueno, gaiarekin hasita, duela urte batzuk, Navarralden, ez ondarea eta olako gauzak jorratzen, zuzenbide Pirinearra jorratu genuen jardunaldi baten ez, 3, baina baten zentratu ginen euskal kulturan. Ez? Zuzenbide Pirinearrean, badakizu zer den, foruak, hemengo instituzioak eta bar, horren atzean ze kultur politikoa eta ze ezaugarrik eta hori, ez? Eta ikusi genuen, bueno, alde batetik, gure kultura oso lotuta egonda itsasoarekin eta landa eremuarekin, ez? Mendia eta bar, ez? Eta ikertu genuenean, kontuatu ginen, zuzenbide Pirinearra bazituela hiru oinarri. Bat batzarre, beste auzolana, eta bestea komunalak. Batzarre, erabakitzeko, jendea biltzen zen, erabakiak eta handik aurrea, ez? Auzolana, da, herriko beharrak eta lanak eta hori egiteko, jendea biltzen zen, eta holako arauak. Eta hirugarrena, komunalak, lurraren jabegoa, eta, bueno, ez lurraren bakarrik, gauza gehiago. Hiruretan, kontuatzen bazarete, badago kultura oso komunitarioa, oso oinarritik gora doana, oso igualitarioa. Badauzka, bueno, ezaugarri batzuk, eta nik esango nuke, neurri baten, gainera euskararekin oso lotuta, egon da, gure kultura, eta identidadea hortik doa, eta hori. Baina herri oso berezia izan gara, eta hortik atera dira, kultura hortatik, ekimen asko, ez? Kooperatibak, ikastolak, elkarte gastronomikoak, deportiboak, eta bar, holako kapazitatea antolatzeko eta oinarritik gora gauzak egiteko, gure kultura izan da, ez? Eta oso ezagorra, eta esaten duguna, adibidez, ikastolak oso ekimen potentea, kooperatibak zer esanik, ez? Eta hortik abiatuko gineake, guzti hori nik uste dut, lehen esan dudan bezala, gainbera badoala, baina ja aspalditik. Nik esango nuke, orain dela ja bi mende hasi ginela gure kultura galtzen, atzeatzen, eta hori da planteatzen diodana Josebari, ez? Gainbera hori nondik hasi zen, ez? Nik esango nuke iparraldean izan degula historia bat estatu frantsesarekin, eta gero hegoaldean beste bat. Iparraldean nola ikusten duzu, nondik datorren olako, ez dakit, erasoaldia edo iraultza frantsesa edo nola? Nire ustez iparraldean nik aipatuko ditut, hemen historia normalki denok dakigu eta irakurri ditugu hainbat liburu, eta hortan, igual nire aportazioa izan daiteke, referentzia bibliografiko batzuk, ideia batzuk ematea, kontrastatzeko edo osatzeko, eta hola, ezta? Eta nik aipatu nahi dut historia liburu frantses bat, Eugene Weber deitzen dan autore batena, ingelesez atera zuen aspaldian, baina, orain uste dut itzuli dela espainolera, deitzen da laborariak eta laborariak nola bihurtu ziren frantsesak, ezta? Eta liburu hori, ni iparraldearen historia irakurretan naukan, Manes Goyenetxe, Jean-Louis Davant, Eugen Goyenetxe, eta, olakoen aldetik, ezta? Baina, ni liburu hau egin zait oso interesgarria, gauza ezagunak, konfirmatzeko, ez da, alde batetik, Frantziaren historia ez dela historia natural bat, ez zela Frantzia sortu modu natural eta normal batean, eta ari historiko bat jarraituta, ez da?
normalean historia frantsesetan erakusten den bezala, baizik eta gauza oso fortzatu bat izan zela, eta Frantzia, estadu frantsesak sortu zuela modu oso violento batean, alde batetik erresuma zaharra, erregimen zaharreko egiturak, baina gero batez ere, estadu nazional moderno batek, lehenen, edo amerikanoarekin, lehenengoetako estado nazionalistak, Eta liburu horretan aztertzen da oso ondo, ikusten den, pentsatzen iparraldearen evoluzioa gauza partikular bat izan zela, iparraldearen historia, ikasten nuenik, Frantziako historietan enuen ikusten gai hori ez da aintzat hartua, Eta baina Eugen Weber honek esplikatzen du iparraldearen evoluzio hori gertatu dela Frantzia guztia, Bretoiek, Alsazianoek, Korsoek, Katalanek, eta Occitania zan Frantzia gehiena, modu berean sufritu dutela, Eta laborariak frantzez bihurtu zirela EPK eta forma oso konkretu batean, Liburua aholkatzen dizuez oso argigarria da, iparraldean historia ezagutzeko, Da, idea da hori, Frantzia ez dela herri natural bat esateko, baizik eta nazio-estatu batek goiti bera esarritako egitura oso arraro bat, sozialan esateko, Bai, hola, hortan sartzen, badago referentzia asko eta hori, adibidez, badago, hemen apuntatu da Bertrand Barre de Bietzak, edo ez dakit ondo esaten dudan, honek esaten zuen, superstizioa bretoiera hitz egiten du, eta fanatismoa euskarak. Holako gauzak esan dira, ez? Esaten dezuna, garai baten Frantziaren estaduan edo lurraldean hizkuntza gehienak ez ziren frantsesa, baizik eta bretoiera, occitaniera, euskara eta hori, eta estaduak nolabaiteko batasuna edo uniformizazioa egiteko garatuzun bere proiektu propioa eta desberdintasunak ezabatuz. Eta, interesatzen zait baita ere, ze hor badago nolabaiteko proiektu irautzailea esaten dut, errepublikarra, laikoa, eta hori, neurri baten progresista, hola saldu dute, baina gure kulturaldetik erabat zapaltzailea. Bai, nire uste, iraultza frantzesa izan zen Paris inguruko burgesiaren iraultza, erregimen zaharraren kontra, erregimen monarkiaren egituren kontra, baina herriaren kontra ere bai, herriaren gehiengoaren kontra. Proiektu guztiz burges bat izan zen, eta imposizio militarra hori, kontrako ikuspegitek irakur daiteke, testimonio askotan, baina aldekoen artetik ere bai. Nire ustez, novela historikoki lehitzeko, zentzu historikoan lehitzeko oso interesgarria da, eta oso novela ona da, Victor Hugoren 84, Da hor kontatzen da, zelan, kontra iraultza bretoiaren kontrako kanpaina esplikatzen da, eta ikaragarria, novela ikaragarri bada, eta hizkuntzaren bretoi hizkuntzaren kontrako kanpaina militar bada, azken baten zera, eta autorea ados dago, eta kanpaina militar horren erdigunean dago, hizkuntza bretoiaren heriotza. Eta konsideratzen dute, kriminalizatuta dago, atmosferan dago, hizkuntza bretoia kriminala dela,
ezta? Nik orain entzun dut hemen euskera bat terrorista dela, eta hori, lagun batzuek esan dute. Eta novela horretan hori dago, da kanpaina militarraren motiboetako bada, kontra enemigoak daukatela hizkuntza hil bat mingainean ez diena usten pentsatzen. Orduan, hizkuntza bretoia da, hizkuntza kriminal bat, hiztunak arrazionaltasunerako inkapasa bihurtu dituelako, ezta? Orduan, hizkuntzak hil behar da jende hori, edo gutxienez kendu behar zaie hizkuntza hori agotik, hizkuntza hori bera delako kriminala, ezta? Eta bueno, ideologia hori nagusitu zen, Pariseko, bueno, iraultzaren ikur bihurtu zen, glotofagia hori, ezta? Beste hizkuntzak, irrazionalak, eta desarrollorako oztopo handi bat zirela pentsatzen zen, ezta? Eta liburu hori, alba duzu irakurriz, novela moduan oso interesgarria da, oso novelan gizarte eta mentalidade hori azaltzen da modu oso argia, ezta? Hemen Labanderen iraultza edo borroka ezen eman, baina represioa ere izan zen, hemen landetako historia hori, Sara, Ainoako jendea eta baita ere deportazioa, hildako pila, pentsatzen garai hartan populazio oso txikia zela, eta holako deportazioa itzela izan zela, hemen ere gertatu zen, eta hemen gerra ezen izan. Hemen garbi izan zen, zuk esaten duzuna. Bai, hizkuntza desberdina zela, baita ere lotura hegoaldeko herriarekin, eta hori frantsesentzat oztopo bat zela, eta hemen represioa zuzena egin zen baita ere. Gero ni ustez, ulertu behar da, ze hor badago razionalismo bat, ez? Da, razionalismo horren argumentoak, ez da? Eta nire ustez, Estadu-nazioen argumentoa da hain zuzen ere, iraultzaren hiru konsigna daude, ez? Eta konsigna importante bada egalite, ez da? De egalite da berez sorreran, behintzat Rousseauren, filosofia horren abiapuntuan, da pertsona bakoitzak eskubidea dituela eta deno ditugula eskubide berdinak, berberak. Nik eskubidea daukat autodeterminatzeko, zuk ere bai, eta zuk ere bai. Zer gertatzen da gero praktikan eskubide horren hori gauzatzeko edo praktikara eramateko orduan politikan, konfunditzen da ni frantsesa naizenez eta nik eskubidea daukat frantses esateko, bestea berdina izan behar da. Frantses hitz egin behar du besteak ere. Orden parlamento frantsesean bat emat iristen bada, frantses ez dakiena, ez da berdina. Ez ditu eskubide berdinak. Jatorrean izan beharko lukeen moduan. Eskubidea dauka euskeraz egiteko, edo korsoz, edo berretoiez, edo alemanez, ez da? Ez da horrela interpretatzen egalite, interpretatzen da aldrebez. Berak hitz egin behar du besteak bezala, ez da? Orduan, nire ustez Frantziako nazionalismoak egin duen okerra, edo, egin duena, okerra besteentzat, ez da? Eurentzat gauza logiko bat, edo euren logikan sartzen zana, izan da konfunditzea berdintasuna, eskubide berdintasuna, deno gara berdina, deno dauzkagu eskubide propioak, konfunditu da uniformizazioarekin, ez da? Denok eukin behar ditugu eskubide berberak,
baina hizkuntza berbera, eta bar. Eta orduan, hartu da norbaitek beste hizkuntza bat egitea, bereizkeria bat, bereizkeria kapritxoso bezala, edo privilegio moduan, ezta? Legeen aldetik ere bai, iparraldean lege propio batzuk edo zeuden foruak edo deitzen zirenak egoaldea, baina, bueno, Nafarroko erresumatik zetozen eskubide, agitura horiek, eta iraultza frantzesak desegin egin zituen, ze konzeptu hori zen, zuk eskubideak, zure eskubideak privilegioa dira, ezta? Eta Frantziako parlamentutik edatzen dena da berdintasuna. Politika edo kultura edo periferikoetatik ikuspegia edo guztiz diferentea da. Nire eskubideak kendu egiten dizkidate, nire hizkuntza kendu egiten didate, ezta? Frantzesarentzat, gainera frantzesak zeukan, Frantziako burgesiak zeukan eritzi bere buruari buruzko, eritzi esan daiteke supremacista bat, pentsatzen zuen, hizkuntza frantzesa, filosofia frantzesa, dena delako frantzesa, askozaz kualitatiboki, askozaz hobea zela, ezta? Frantzesa unibertsala zala, da ostera, hizkuntza bazterreko horiek zirela, privilegio zaharkitu eta esterminatu beharrekoak, ezta? Orduan, Frantziako ikuspegitik, beneficentzia aktibidade bazan, hizkuntza eta kultura eta politika frantzesa inposatzea berri territorioan, eta gero tratatu daiteke territoriotik kanpos, kolonialismo hori bere izan zen, baina euren mentalidadean beneficentzia aktibidade bazan. Eta sakrifizio bat, jende horiek pixka bat kulturizatzeko eta unibertsalitatera eramateko, ezta? Bai, horretaz gutxi esaten da eta gutxi dakigu, baina hain zuzen prozesu horrekin eta iraultza frantzesarekin desagertu ziren Lapurdiko herria, literalki, Lapurdiko herriak, Zuberokoa eta Benafarroko erresuma. Herri horietatik bazeto zen, foruak eta eskubideak eta desagertzean, desagertu ziren ondorioak. Osea, herriak desagertzen ziren. Zentzu hortan, nik galdera bat egingo nizuke, laburki, gero jarraitzeko eta hori, eta da, zure ustez, prozesu horietan zein izan zen, igual determinantea edo potentena, ez? Esaten duzu, ze tresnak izan ziren? Eskola, legedia, ekonomia, gerra, ze azken finean armada ere izan zen nazionalizatzeko prozesua, gerra bat izan zen batez ere 1914 eta 1918, lehendabiziko gerra mundiala eta bar. Zure ustez zen izan zen hor prozesu? Nire ustez, erregimen zaharrean Eliza izan zen eragile zera, euskal literaturen historietan adibidez astutzen da, Sarako eskola aipatzen denean, Axularra aipatzen da, baina Sarako eskola lehenengo autore Esteb Materra izan zen, eta Richelieu bidalitako misionero bat izan zen. Euskal Herriko kolonizazioan, Argeliakoan bezala, Argelian Foucault, Ameriketako lehenengo avanzadilla misioneroak izaten ziren. Euskal Herrian egola izan zen, Esteb Materra, lehenengo katesima egin zuena, franziskanoa, Richeliek bidalitakoa, Richelieu bidali zuen Ziburura, ezta? Ziburun montatu zuen franziskanoen etxe bat, eta avanzadilla edo kolonialismo avanzadilla Eliza izan zen, ezta? Eta gaia zehaztu daiteke eta zeraz, Elizaren historia hori gero oso berezi izan zen iparraldean, ezta? Eta
gero nire ustez, ja nazio-estatu frantzesaren, bueno, Eliza eta justizia, Zarako eskolan, sistema judiziala, Pierre de Langre izan zen, erregimen zaharrean hori ere, Eliza eta justizia, osea, bueno, pine zuten Maderra eta gero montatu zuten zer hori, eta Langre joan zen, eta Langreren papela izan zen, muga noraino iristen zen Frantzia zehaztea, ezta? Eta azken etxean Zaran enteratu ziren noraino iristen zen Frantzia. 1610 urrengo urtean Inkisizio Espainola joan zen argitzeko mugan ipini behar zen. Eta errezuten azken baserrietako jendea, ezta? Da justiziaren imposizioa, Elizaren kontrolarekin batera, baurre egon zen. Baina erregimen zaharra baino interesanteagoa da iraultza frantzesekoan. Nire uste iraultza frantzesean, iraultzarekin, rollo militarra izan zen lehenengoa, ezta? Lehenengo iraultza frantzesaren lehenengoa izan zen represioa, armadak sortzea, armada imperialistak, oso nazionalistak, beha nazionalismoa konkretatzeko imperialismoa behar da, enemigoa behar dira, enemigo barrukoak eta kanpokoak, eta Frantziako iraultza oso fuertea izan zen, da behar zituen kanpokan Napoleon hortik atera zen, ezta? Eta badakizue Baigorriko historiak eta Arizpe, eta historia guzti horrek, ejertzito, indar militarren erabilera, itzela izan zen, hasieratik, baina gero nire ustez, eta justizia kausa, euskal literaturan hor daude kausa guztia, Martin Larralderen Galerianoen kantua, Etxaunen historia guztia, zera. Eta gero, kausa hola handi moduan irustez, daude, desarrollo teknologikoa, orain ere, telefonoa oso aldatzen dago izartea, nire ustez trenak aldatu zuen Frantziaren nazioaren espazioa, ja lekuak accesibleak egin zituen, trenak, garraioak, bideak, eta ordura arte herri bakoitza lokaltasun batean bizi izan zen, markatuan komunikatzen zen jentea, baina bakoitza bere herrian bizi zen, bere ibarrean, eta trenak, iraultza industrialak, baina trenak aurretik aldatu zuen hori espazioaren konzeptua, eta gero buruak, hezkuntzak, euskarazko 19. mendeko testorik interesgarrienak, hezkuntza sistemako inspektore frantzesek egin zituzten, zerkanen ipuin bildumak, adibidez, maisu, herririk maisuei eskatuta daukagu orduko euskarazko ipuin bilduma ederrena, ezta? Frantziako eskolak hartu zuen itzelesko indarra, nire ustez, transportea eta teknologia hori importante izan zen, hezkuntza, baina gero berriz ejertzitoa. Frantzia herri nazio oso militarista izan da, beti, oso militarista, eta, Napoleon gabe, eta herri oso agresiboa eta oso imperialista, ezta? Eta gero, nire ustez, kontzientzia, hor badago salto bat,
Weberrek ondo esplikatzen du, noiz jendeak hartzen du kontzientzia frantzesa, ezta? Kontzientzia nazional frantzesa. Eta iparraldean kontzientzia nazional frantzesa zabaltzen da landa eremura, lehenengo gerra mundialean, batez ere. Ezta? Neko bidegaine badauka liburu bat oso interesgarri liburu, ezta? Bere tesi doktorala egin zuen horrekin. Eta... Bueno, pasatuko gea igual, hegoaldea baita ere, igual laburki, denbora aurrea doa. Eta hemen prozeso bera, han eman zen hori laikotasuna, gerra, esan dezun bezala, razionalismoa eta hori, hegoaldean beste proiektu batekin. Osea, Espainia estadu bezala izan da imperioa, imperialista, oso atzerakoia, monarkia, errepublika ez, monarkia, katolizismoa, hori esango nuke. Eta hemen gure artean, batez ere instrumentoa edo prozesua izan da gerra karlistak. Nik esango nuke, nola ikusten duzu hori ez, kontrastea edo beste prozesu izan dela, baina bueno, azken finean, baita ere foruak eta denak endu ziguten, nola ikusten duzu? Nire ustez, historia nire ustez oso gaizki kontatzen da, ematen du karlistak zirela jende arraroa, ezta? Eta hemen Espainian, Espainiako historian, beti presentatzen da, Espainiako historiaren zentroan beti daude dinastia bat, historia 19 eta 20 Borboiak. Borboiak nire ustez izan dira, gizarte batean egon daiteken gauzarik, arraroena, eta bitxiena, eta disparate bat izan dira, eta normalean aipatzen dira erreginak, eta hori desda sakontzen Maria Cristina, lehenengoa aipatzeko, nire ustez, historia egiteko orduan Maria Cristina analizatu behar da, Espainian erregeak sortu duten gizartea, ezta? Eta, Maria Cristina, konkretoki, errimen zaharra astuta, baina Maria Cristinak sortu zuen gizarte terrible bat, nire ustez, Espainian. Eta ezautzen duzuen, baina Maria Cristina legea, Fernando VII hil zenean, Maria Cristina erregina gazte bazan, ume bat eukin zuen, eta 3 urtekoa, San Isabel, beraz izan bar zen erregina, Carlos beste tipo heldu bat, Fernando VII anaian nahi zuen ere datu, hori historia ezautuko duzue, Maria Cristina erregina terrible bat. Erregentea izan zen, liberalei komeni zaielako, emakume hau ezen bat liberala, zan konservadorea, baina modu terrible batean, absolutismoaren aldekoa, bintzat gobernua absolutista izan barzela pentsatzen zuen, baina, bere sortu zuen gorte bat eta estaduan oligarkia bat oso arraroa, ze sortu zuen aliantza bat noble burgestuena eta burgez nobletuena olako nazte horrazte zerbait, eta lotura estu batean ejertzituarekin. Eta sortu zuen gizarte gidura, izan zen terriblea, de historia liburuetan ez da jasotzen, azteko esklabu trafikoa zan diru akumulazio iturri importanteena. Eta emakume hau izan zen esklabu trafikoan inversore importanteena. Horretarako aliatu zen, O'Donnell, Prin, kolonietako esklabu jabe eta esklabu trafikante guztiekin, hemengo
Eta orduan sortu zuen hor klase sozial bat, nire ustez oraindik ere aguantatu behar duguna, eta gure gizarte guztia kondizionatzen duena, eta gainera historia eskutatzen duena, esate baterako, historia pixka bat ikertzen baduzue, ikusiko duzue, Bilbao Bizkaia bankuaren diruan undi datorren, Ibarra familiaren bankuan undi datorren, Ibarra familia da, Bilbao Bizkaia bankua, Bilbo erdiaren jabea, eta Bozento, eta Birautza industriala, edo hori, gerra karlisten denboran, tipo Ibarra familiak aberatze izan baino lehenago, edo hain aberatze izan baino lehenago, esklabo trafikoak. Inglesek harrapatu egin zuten, da prozesatu egin zuten, El Cazador Santurzano deitzen zen barku bat, Ibarra horrena, 500 piko esklaborekin, hor Nigeriako kostan. Baina, harrapatzen zuten barku bakoitzeko, 20 heltzen ziren, ezta? Eta jende horren akumulazio, ekonomia historian deitzen dena, akumulazio primitiboa ez dator Inglaterrara ikatza edo burdina eramaten zutela eta ikatza, eta hori hortik aterako zuten gero, zera, esklabu trafikoa izan zen gentuza honen diru iturri printzipala. Eta badakizue, neska hau impresentable bazan, Maria Cristina, lehenengo karlistan Partido Liberala mantendu zuen, karlisten kontra egiteko, karlisten kontra lortu zuen, Rothschild bankeruen apoioa, eta Europako gentuza, bitzat, oligarkia, negozio itxusietara dedikatzen zen jente horren apoioa lortu zuen, eta esklabu trafikoan oinarrituta, esklabu trafikoaren froga bat emango dizuet, Esparteroren kontra estatu kolpea, esiliatu behar izan zen, Espartero bota egin zuen 40an, eta 44an konspiratu zuten militaroteekin Espartero kentzeko. Orduan, egin zuten berrezarri zuten, Borboiak berrezarri zituzten, izendatu zuten Isabel bigarrena erregina, 44an, O'Donnell, Prim, eta, militar horiek, ezta? Eta beira nola zen gauza, esklabu trafikoarena, O'Donnell, irabazi berri Espainiako boterea, izendatu zuten kapitan general Kubakoa. Beira nola joan zen, eta Juan Prim, kapitan general Puerto Rico. Zerratik, jende horren diru iturri nagusia esklabu trafiko ilegala zalako. Esklabu trafikoa 20 piko urte ilegala zala. Ezta? Esklabu trafikoa mantentzeko, ze Espainian beste 60 urte, Espainian esklabutza debekatu zen 86an. 1886 arte mantendu zuten Borboiek eta burgesia, ezin da jakin, burgesia kapitalista den, edo noblezia zera, adibidez, Julián de Zulueta, Anusitakoa, hemengo herri txiki batekoa zen, pobre Juan omen zan ekuara, ez da 35, 17, ez da gize urtetan joan zan, 15 urtetan ja aberatza zan, esklabu trafikoari esker, aberatza zan, Habanako alkate izango zan,
a voluntario ejertzito kontra irautzailearen burua, esklabu jabe handia, 1816an hil zenean 1700 esklabo zituen, baina jende tipu hau zan Grande de España, jakina, senador por designación real Arabakoa, ezta? Eta gero, kargu marquez, marquez, ez da izen marquezao, eta orduan ezin da jakin nahastuta zegoen, 19. mendean nahastu zen burgesia noble hori, terratenienteak hori, guztiz nahastu ziren zeran, ze historia liburuetan normalean esaten da, noblesia zarra karlista izan zala, eta puintxino batzuk dira, ze momentu horretako burgesia liberala eta karlismoa oso guztiz nahaztuta zeuden. Baina nire ustez, nik esan nahi dudana da, ikertu behar dela jende hori, ez da, Espainian agindu duen jende hori, eta gaina Espainiak berak exiliarazi behar izan dituena egin duten ustelkeriagatik, ustelkeria ekonomiko eta politikoagatik, ez da? Eta gero restaurazioak etorri dira, ez da? Kendu zuten, gero Isabel, 12 urte zituenean Isabel ipini zuten, gero biak kendu behar, gero beste exilio bat izan zuen Maria Kristinak, gero salbatu zuen Esparterok bestea, gero berriz ipini behar izan, kendu behar izan zituzten biak, exiliatu behar izan ziren biak, gero Cánovas del Castillok, bigarren gerra karlista salbatzeko ipini behar izan, restaurazio egin zuen beste mutiko batekin, Alfonso XII-rekin. Orduan, Espainiako historian dinastia hori eta klase dirigente burgues noble eta ustiatzaile hori nire ustez da gauza arraroa, ezta? Bai. Historia ematen du askorako, hori garbi da. Bakarrik honekin egin genezakeen jardunaldia. Ez, nik gehien bat, nahi nizun nola gelditzen zaizkigu 10 minutu bakarrik. Badago punto bat niretzat, ezinbestekoa dena, eta nik salto egingo nuke azken finean egia da, iparraldea, hegoaldea, eta hor bat zeuden gauza interesanteak, eta hori, baina nik utziko nuke. Ni sartuko, gure artean adostu genuen beste gai bat, eta izan zen, sistema kulturala, gaur egun, nola gauden. Zer da sistema kultural bat? Euskaldunok badaukagu sistema kulturala momentu hontan edo nola ikusten duzu? Badaki salto eman dudala, baina ez da iguru. Nik uste dut, zure iritzia... Historia minutu bat hartu dezakete, eza komentatzeko, ze nire ustez arraroa, 19. mendeko historian, jende hori da. Hori da gizartea guztiz arraro bihurtzen duena, ezta? Da historia gainetik pasatzen da, balira bezala desarrolloaren motorra. Eta karlismoaren definizio ere oso oker ematen da, eta beti egin dira beste esplikazio batzuk, baina nik aipatu nahi nuke esplikazio bat, ekarri du liburu bat oso interesgarria, antikarlistarik handiena, ze karlistek beste esplikazio bat eman zuen, karlistek beste esplikazio batzuk eman dituzte, baina normalean, antikarlistarik handiena Unamuno da. Da Unamunok esaten zuen, bera oso darwinista zan, da esaten zuen, karlismoa gerra zibil batekin akabatu behar zela, eta euskera hilein behar zela, amama azar bati bezala, eutanazia aplikatu behar zitzaio, esaten zuen, ezta. Eta hori defenditzen zuen modu oso gogorrean. Baina, tipo alde horretatik, batez ere, gerra zibilaren defentsan, beti defenditu zuen gerra zibila, eta apoiatu zuen gerra zibila, eta gero halakoa zan paradogene filosofoa zan,
eta, gau, harrapatuta, bere paradojan harrapatuta hil zan, ez da? Azkenean Gerra Zibilaren alde, eta konturatu zan, Gerra Zibila horrek hil zuen bera, ez da? Baina, karlismoaren definizio bat, zebera dauka novela maravilloso bat, 84 Victor Hugoren novela horren paraleloa Euskal Herrian da Paz en la Guerra. Da, nire ustez liburu oso ona, liburu darwinista bat, da esplikatzen du Euskal gizarte tradizionala hil egin behar dela. Zientifikoki esplikatzen du. Osa, zientziak esaten diola, hil beharra dela. Euskera, gizarte tradizionala, eta da tesi novela bat, eta oso interesgarria lehitzeko, ulertzeko bere 83 bezala Frantzian. Eta, baina, karlismoariz buruz pentsatu, bai, hil behar dela, ezta? Baina, bueno, hemen publikatu dira bere artikuluak, bere artikulu ineditoak eta badago artikulu bat 3 berzio diferentetan. Eta esaten du oso gaizki interpretatzen dela karlismoa, ezta? Eta zeintzu dira karlismoaren ezaugarriak, esaten du berak. Benetan, Euskal Herrian, esaten du gitxi gora bera, liberalak, gerra karlistetako liberala direla, abusadore batzuk, eta lehen esplikatu dugun jendea. Eta, herriko karlismoa da, herriaren jende gehiena, hirietatik kanpora, hirietako burgesiatik kanpora, da, bera hirikoa da, eta liberala, baina herria zera da, eta esplikatzen du, 3 artikuluetan berdin, zer den, eta da, ideologia religioso betiko tradizioaren defensa, etnikoki etniaren defensa, euskera eta ezaugarri etnikoen defensa, baina 3. puntua da nire ustez importanteena. Esaten du, karlismoaren oinarrian dagoela ideologia sozialista bat. Oso gauza arraroa. Ideologia sozialismo. Sozialismo, Marxen terminoetan, sozialismo primitiboa. Ezta? Edorden bereizten du guztiz aristokraten karlismoa eta herriarena. Eta 3 artikuluetan oso interesantea dira, esplikatzen du hori, eta azken baten, esan nahi dut, zuk hasieran esan duzun hori, zein da bere aldea, berak oso ondo definitzen du hori, historia liburuetan oso gaizki azaltzen dana, baina berak pentsatzen du gizarte hori, hilin bar dela, darwinismo sozial hutsagatik, ezta? Baina, bueno, hori esplikatu nahi nuen, sozialismo, orduen, zera. Ez dakik denbora gelitzen zaigun? Bai. Bale, orduan, azaldu favorez, planteatzen nizuna, salto egiten dugu, oso interesantea da historia, ze azken finean hortik gato zen, eta nire usten, hor gaude nolabaiteko oinarria hor jarrita, baina hori, gaur egun zure iritzia interesatzen zait, nola daukagu euskal sistema kulturala, nola ikusten duzu. Badaukagu, ez dakit, daukagu ikastolak, badaukagu telebista, internet, hizkuntza ofiziala konstituzioan, baina badago euskal kultura sistema. Bueno, sistema, baina, hemen denok eukengo du iritsi bat, niri pizka bat, reparo ematen den nik ematea iritzia ni bakarrik, eta, ze da gauza oso, gizarte oso komplejoan bizi gara, eta 1000 gauza esan daiteke, eta batzuk kontra esankorrak, ez da? Nire ustez gure sistemaren, gure egoeraren oinarrian dago 20. mendeko
gertaera bat, guk gure herrian hiru nazio diferente egon dira 20. mendean, hiru nazio guztiz diferente. Eta klase sozialekin zerikusia dutenak, ezta? Hiru nazio esaten dut, Benjamin Disraeli, ministro izan zen, Tory hor konservadore Inglaterran, badauka novela bat, zibila, eta bi nazioak deitzen dan novela bat, ezta? Ni referentzia literarioak baten dizkizuet, nahi duzu irakurri. Edo hor Londresen, parte bat, errekaren parte bat, alde batera, langileena zan, eta beste aldea, burresena, ezta? Hemen ere errekarekin baztertzen dira klase sozial batzuk, ezta? Bilbon eta... Baina, orduan, berak horri novelaren subtitulua da, zibila edo bi nazioak. Bi nazioak dira, bi gizarte diferente daudelako, bi kultura diferente, bi referentzia ideologiko diferente, eta alkarrekin bizi direnak, ez oso nahastuta, baina kontrako sentimentuekin, ezta? Bi nazio diferente, komunikazio gutxiko zerak. Euskal Herrian, ni ustez 20. mendean hiru nazio diferente izan ditugu, ezta? Burgesia hau, kristinoa edo isabelinoa, Bilboko aberatzena, ensantzia egin zuen jentea, Negurin hiria sortu zuen jendea, Bizkaiko bizitza ekonomikoa eta militarra guztiz kontrolatu duena eta jarraitzen duena kontrolatzen, El Correo, denok lehitzen duguna, nire ustez harrigarria da, gero hori sistemari buruz esan nahi dut. Jende horre kontrolatzen du hemengo diru guztia, indar armatu guztiak, eta komunikabide gehienak. Komunikabide poteretsuak. Prensa idatzia eurena da, provintzia guztietan, Bizkaian eta Araban El Correo, baina gehien irakurtzen dana askoatik, telebista gehienak eure kontrolatzen dituzte, eta bar. Nire ustez hori da, nazio bat, oraindik ere mantentzen dana. Bigarren nazio bat da, tradizioz euskalduna, rurala daukana, euskeraz hitz egin duena, 19. mendearen bukaeran, Sabino Aranak antolatu zuena movimentu nazionalista moduan, oso berandu, ze herri horrek 19. mendean nazio estatuaren kontrako jarrera zuen, karlisten oihua zen, abajo la nación. Espainiaren kontra zeuden, baina zeukaten alternatiba nazionalik. Alderantziz, estatu egitura hori zeukaten etzaitzat, da zuten nahi olakoan naiz eta euskalduna izan, ez zuten nahi estaturik. Eta Sabino Arana bain, estatu bat alternatiboa ere, estatua espazen ez zegoen alternatiba, estatu nazio bat, orduan, bigarren nazio hori, da Sabino Aranak modu oso partikular batean, eta oso arraro batean, baina estatu nazional guztiak planteatzen dira modu arraroan, planteatu zuena, eta Primo de Riveran ditadurak saiatu zena desegiten, ez zuen lortu, baina Franco pai apurtu zuena, da proiektu nazional hori apurtu zen, eta gero aldatu egin zen gerra ostea, gure belaunaldean,
Bueno, jamaituko dugu, ez da? Ez, hirugarren nazioa gelditu zaizu, Lehendabizikoa esan duzu neguritikoak, giristinoz jatorriz, bigarren tradizio euskalduna, Bai. hirugarrena? Bai, ez, hirugarrena, jende honek, neguriko oligarkiak behar zuen langile masa handi bat esplotatzeko, eta batez ere ezkerraldera etorri ziren milaka eta immigrazio oldeak, aberats hauek beti behar dute desarrollismo itzel batean daude sartuta, indar finanzieroa dira, inbertsioak, edo jarraitzen dute, daramaten 200 urte roi horretan, ia 200 urte desarrollismo ez dakiten nora doazen, baina esklabu trafikoarekin, gerrakin, 1000 gerra armatu dituzte, oen gerrak industria armamentista desarrollatzen dira modu harrigarri batean, barriro, eta jende horrek behar du jendea, orduan, hirugarren nazio Euskal Herrian, evidentea da, bada jende asko kanpotik etorriak eta beste jende akulturalizatuak, langile masa akulturalizatua sustraia galdu dituzte gehienak, eta masa bat hor politikoki errepresentatua izan dena, momentu batzutan hiru nazioiek ez daukate korrespondentzia zuzena partiduekin, baina, hor dabiz. PNV adibidez, Euskal Zeraren zera, orain saiatzen ari da, agintzen dutenekin lotzen, Ezkerra Abertzalea beti saiatu da, hirugarren nazio horrekin konektatzen, nazio euskaldun tradizionalarekin dauka lotura, eta nire ustez, hiru nazio horiek mantentzen dira orain, eta ez dugu sistemari buruz hitz egiteko denbora, ez? Ez daukagu, eta ia esan, hor dago planteatuta, nik uste dut utziko diegula urrengoei, eneko bidegain hemen dago, zira ere hitz egin dute, eta batez ere Karmelo. Baina nola hau, denso xamar izan dan, pensatu dugu igual 10 minutu utzi deskantzatzeko, hemen komunera juteko eta bueltatzeko 10 minutu besterik ez. Eta beste gauza bat, gero bazkaria daukagu lagun batzuk, baten batek nahi badu esan dezala orain, guri esan, eta izena badago toki pixkat, Osea, baten batek ez badu tokirik, gurekin gelditzeko. Eskerrak Josebari, problema bada, berari utzi behar genion jardunaldi osoa, baina... Eskerrik, Joseba. Venga. Ez da honelan bizi
Ezainak egin dire, baso galarra bezinika. Eulik ere kamizkalario, argitar zalea asperezinok, zer izekioz burrun da burrun, zoazte mendik urrun bai urrun. Aurralo gozoak hartu, dezan oro isilik egon behar du, amak txol-txolik daki txintatzen, txorik ere ez du lokarrarazten. Haurtxoa, izu egin lo, hemen hauzu zuzaintzeko. Izu egin lo, aita urrun da, Euskadiren zerbitzuko. Zure ondoan ama daukazu,
zuzaintzeko. Izu egin lo ilunagatik, zeruan izar bat dago, mila eta mila izango dira, aita libratu ta gero. Haurtxoa izu egin lo, hemen hauzu zuzaintzeko. Aztanen portalean arbola ederbi, bata da laranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska hauekio amari. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztanen portalean arbola ederbi, bata da laranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska hauekio amari. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztanen portalean arbola ederbi, bata da laranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska hauekio amari. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska hauekio amari. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Aztanen portalean arbola ederbi, bata da laranjea beste amadari. Larrosatxua postorri daukaz, krabelineak amabi, gure umea gura da pena, keska hauekio amari. Txikitsuan naiz eta nago neu astuna, ezan azu botako karkaran barrura. Haizea dabil, amaiur gainean,
entzuten den? Bai, entzuten da, bai? Ez, bueno, eseri egingo naiz. Eta, bai? Bai? Bai edo ez? Bai? Ados. Ados. Oso ondo. Bueno, aukeran, ez bazaizu inporta hemendik egingo dut, ze hemen jarri ditut hainbat erreferentzia, eta nik ere neure buruari denpora hartuko diot, ze ondoren beste atzen txiki bat emango dugu, hain justu ere gai hauek oso densidade handikoa dira ikusi duzuenez, Josebak eman digu irakasgai oso interesgarria, densidade handikoa, laburtu behar izan ditu 2 mende luze eta 2 estaturen politikak Euskal Herriarekiko, eta bar, da nik uste oso interesgarria izan dela, ari gara streaminez ematen, da YouTubeen ere geldituko da, beraz hemen ez dagoen jenteak ere jarraitu ahal izango du. Eta orain, jarraipen naturala emango diogu, hain justu aztertu nahi dugulako euskal kultura sistema. Ea zer den teorian, ze bilakaera izan duen, Josebak aipatu eta aztertu dituen, 2 mende horietan, 1920 da 21. mendearen zati honetan ere bai, eta batez ere nahiko genuke aurrera begira landu, hau da zer egin beharko genuke orain euskal kultura sistema berreskuratzeko. Azken finean, nik neuk behintzat berreskuratze konzeptu hori darabilt, bueno, luze emango luke hori argudiatzea, baina 2 elementu daude. Lehenago, Joseba berak esan duen nazio tradizionala, eta horrez gain, hau estatu bat ere izan zen bere garaian. Estatu nahiko edatua, ez da? Iruñako erresuma eta gero Nafarroako erresuma, hau ere bere barnean, da Bizkaia eta bar, hartzen zuena, ez da? Beraz, berreskuratzea aipa daiteke, eta euskararen edadura, orain ikusiko ditugu erreferentzia batzuk, 19. mende nahiko sartua egon arte edadura ere nahiko garrantzitsua zen. Bazetorren mugimendu bat atzeraka, baina hor bazegoen, beraz, sistema politiko bat, Erdi Arokoa eta gerokoa, baina baita ere kultura sistema bat, zentzu tradizionalean. Orduan hori guztia aztertuko dugu, gero oraingo goraberak aztertu nahi ditut, eta ikusi asko mintzatzen da azken aldian, krisiaz, euskararen krisia, susperraldia behar dugula, eta bar. Zer dago horren atzean, zergatik adibidez elementu kontradiktorio bat agertzen da frankismoan. Frankismoa indarrean dagoela, 60-70 hamarkadan daukagu susperraldi bat, hor daude ikastolak, euskara batua, eta bar, kantagintza, eta bar, literatura berria, atzo bertan, atzo ez da, egon ginen Txilardegi irakurtzen, Bilbon, Leturiaren egunkari eskutu, ez da, garai hartakoa da. Zergatik frankismoan lortzen da susperraldi hori, eta aldiz, transizioa burutu ondoren, gorakadoa eta halako batean berriro ere beraka hasten da euskararen erabilera Euskal Herri osoan. Hor badaude elementu batzuk aztertu beharrekoak. Eta hortik saiatuko gara, ondorio batzuk ateratzen da aztertzen, justu gaur 8, okerrezpanago, astebete barru, larun batean gaude deituta Iruñan. Halako mobilizazio eta programazio batera izango gara Iruñan.
baina ez da gaizki egongo aztertzea, ea hor planteatzen den bidea bide eraginkorra izan daiteken, edo zerbait gehitu behar zaio, aztertu behar da, benetan bidean gauden, edo zer egin beharko genuken. Bueno, hori izango da plana, eta ja zuzenean plan horretan sartzeko, hemen prestatu ditut, definizio batzuk eta galdera batzuk ere bai. Esan bezala, euskara pizkundea behar duela, loraldi berria behar dugula, susperraldia, eta azterketak ere egin izan dira, nahiko terminanteak, ez da? Iñaki Jurrebasok eta atera duten liburu oso interesgarria, oso kezkagarria ere bai, esnatu ala hil, deitzen da, ez da? Esnatu ala hil. Bai, bale, ondo dago. Euskararen egoeraz egiten da gogoeta, egiten da azterketa zientifikoa, Jurrebasok tesi oso mamitsua egin zuen, ondorio horietara ailegatu aurretik, baina, badago baina bat. Hori baino gehiago behar dugu, hau da, orain euskararen aldeko jarrera publikoa mobilizazioak eginda, ez da hala ere nahikoa. Zergatik ez da nahikoa. Euskara ezingo dugulako berpiztu, ez badugu benetako ekosistema bat antolatzen euskara ardatz hartuta. Hori da kultura sistema bat. Hizkuntza guztiek lortzen dutenean, finkatzea izaten da lehenengo hizkuntza bera, ondo zehaztu, bateratu, guk euskara batua badugu, eta baina hizkuntza horren inguruan, borondatez edota indarrez, askotan indarrez, estatu dominatzailea badira ikusi dugun bezala, kultura sistema oso bat antolatzen duelako. Orduan guk euskal kultura sistema propio bat beharko dugu ezinbestean euskarak irautea nahi badugu. Ez da nahikoa eskolan, ikastolan ikastearekin. Hori ja konstatazioa da, ikusten dugu ikasleek ikastoletan ere, eskoletan ikasten dutela hizkuntza, baina eskolatik irten da, zein da kalean, zein da gizartean aurkitzen duten edo ikusten dugun giroa, ez da? Beraz, kultura sistema propio antolatu bat ezinbestean behar dugu komunitate nazionalak bere hizkuntza, bere kultura manten ditzan. Herri batek berezko hizkuntza zein duen, ura ardatz hartu eta antolatzen du, albadu behintzat, kultura sistema propio bat. Baina zeri deitzen zaio kultura? Hor ere kontzeptua ere definitu beharko genuke, ez da? Azken aldian, bai soziologiak, bai hizkuntzalaritzak, soziolinguistikoak, definizio nahiko zehatzak, definizio nahiko zehatzak eman ditu horren inguruan. Nolabaiteko multzo bada elementu desberdinez osatua, multzo antolatu bat. Eta horri deitzen zaio kultura sistema propioa. Azken aldian nire ustez egin izan diren definizioetan zehatzena behar bada Bourdieu izeneko soziologoak egindakoa izango da, eta osagarri nagusitzat ematen ditu kapital kulturala batetik. Hau da, ezagutza, trebetasuna, gustuak, kualifikazioak, hori guztia sartzen da hor, hizkuntza badago noski, baina horrez gain, badaude beste hainbat ohitura, jokabide, ondasunak, titulu akademikoak eta bar. Hori da kapital kulturala ditu, ez da? Gero, habitus bat, hau ere garrantzitsua da.
ze portaera daukagu euskaldunok, ze habitus daukagu. Portaera hori edo habitus hori modu naturalean sortzen dela ematen du, baina aztertu izan da habitusa sortzeko zein dar dagoen gizartean, zeintzu diren faktoreak. Eta hirugarren kontzeptua arloa edo arloak. Hau importantea da. Ze habitusa eta arloa etor daitezke bat edo jar daitezke kontra jarrita, ezta? Eta horrek ondorio importanteak ditu kultura sisteman. Arloak dira nolabait laburtzeagatik kultura sistema konplexu baten dauden espazio bereziak, ezta? Musikaren arloa, literaturarena, hizkuntzarena, komunikabidena, hori dei dakioke arloa, arauak, legeak eta bar. Bai? Eta guzti horien konbinaketak ematen digu kultura polisistema. Kultura bakoitzak berez honean behintzat bere polisistema bat du, antolatua, eta horri esker irauten du bai hizkuntza propioak, baita ere kulturak, herri horretako kulturak. Beraz, honek laburregi ematen dit. Barkatu, kenduko dut hau. Ez dit hitzik eman nahi. Euskal kultura polisistemaren multzoa egiten saiatuko bagina, hau zirriborro bada, euskarak beharko lituzke lotu polisistema horren barruan bestea beste instituzioak, komunikabideak, hezkuntza, merkatua, zientzia eta akademia, literatura, hauek izango lirateke elementu batzuk. Hemen daukazue modu osatuago baten, horrela antolatuko genuke euskarazko kultura polisistema. Lurralde batean, eremu batean, eta elkarloturik, beraz ikusten duzuenez, sistemen sistema bat bezala defini daiteke polisistema. Horretaz badago tradizio akademiko luze bat, asko landu izan da, batez ere estaturik gabeko nazioen kasuan, gu bezala, nazio propioa antolatzen saiatzen direnak da, oraindik ere estaturik ez dutenak, noski halako polisistemen eskola hau erabili izan dute eta erabiltzen dute, beraien nazioa eta kultura nazioa antolatzeko. Euskararen kasuan, kontziera daiteke, kokapen historiko batean, halako erlazio bat gertatu zela noizbait, ezta? Espainiera eta frantsesa bi kultura sistema erraldoiak, edo handitzen ari zirenak, eta hor tartean ikusten duzue euskara definituta, nahikoa autonomia edo existentzia propioa zeukan garaian, baina ikus dezagun apur bat nola evoluzionatzen duten honek. Claro, hemen aurrekoan ikusten dugu gure kultura sistema txiki horren arriskua da, alboetan bi sistema erraldoi ditugula. Ez bi hizkuntza bakarrik, bi estatu da bi kultura sistema erraldoi da jarrera imperialista dutenak biak. Orduan, ondorioa zein den, suposa dezakegu, ezta? Josebak lehen kontatu diguna. Alboetako sistemak gurearen gainean jarri eta interferentzia sortuz asimilatu egiten dute gure kultura sistema. Hemen ikusten duzue gutxi gora bera errepresentazio
grafiko bat. Garai batean, euskara hor zegoen, zeukan bere sistema politiko instituzionala, gure konstituzioa foruak ziren, noski, eta gure kultura, hor zegoen. Garai hartako ezaugarriez, baina hor zegoen. Baina denporak eta bi estatuen konformazio berriak zentralizatzaile eta imperialistak aurrera egin zuen neurrian, hauze gertatu zen. Eta gaur egun gutxi gora bera horrela azter daiteke egoera. Ikusten duzuenez, espainierak eta frantsesak, hau da, bi kultura horiek, bi estatu horiek, ia desagertarazteko egoeran edo trantzean jarri gaituzte. Hori zehaztu nahi badugu, historia zaharrean, halako representazioak egiten ziren, da halako esaldiak, alde batean baskoiak aipatzen ziren, eta akitaniarrak, baina hipotesia baino espada ere oraindik badirudi, Akitanian kokatzen zen populazio horrek euskara zahar moduko hizkuntza bat, euskara zaharra egiten zuela. Da agertu diren inskripzioetan, semea talako kontzeptuak agertzen dira, eta hipotesia beraz, da bai Baskonian eta bai Akitania aldean, euskara primitibo bat bazegola. Gero, salto bat eman historian, damen ditugu bi dokumentu oso zehatz. Luis Lucian Bonapartek, 19. mende erdian, egindako mapa, euskalki buruz, ezaguna, eta oraintzu, 97an Koldo Zuatzok, horretan jarraitzen du gainera, beraekin topo egin nuen lehengunean, esan zian orain opor batzuk hartuko ditula eta Katalunia aldera doala, baina gero jarraitu behar duela, Zubero aldean dabil orain zehazten bere mapa. Ze ikusten dugu hemen? Batetik, euskara ez bakarrik euskalkietan bereizia ikusten dugula. Bere edapena ere zatikatua eta mugatua dago, bi mapetan. Baina konturatzen bagara, 100 urte pasa ondoren, Zuazoren mapan, alde ilun batzuk ere agertzen dira. Arde ilun horietan galdu eginda, argi esan da, galdu eginda bere garaian zegoen euskara galdu eginda. Hemen ez da euskararik. Eta murriztu egin dira beste espazioak ere. Beraz, euskara atzeraka agertzen da 19. mendetik 20. mendearen amaierara. Eta oraintzu 2011an da 2016 urteetan egin diren mapa hauetan ikusten duzue espazio berdea dira euskararik gabeko espazioak. Horrek kontradizio txiki batzuk baditu, 2011ko datuak dira, da gaur bertan hartu dut hemen sarreran zegoen mapa hau, Arabarei buruz, eta ikusten duzuenez nahiko desberdina da. Gure baikortasunerako, ez dakit baikorregi izatea ez dena arrisku bat, baina hemen ikusten da Arabaren zati handi batean, urdinean, erdia baino gehiagok behintzat ulertu egiten dutela, ulermena ipintzen du. Ulertu egiten dutela euskara, baliteke. Ez da erabilera, da ulermena. Hola bada, ondo ez da, hor ikuspegia ez da horren baikorra.
Bueno, beraz, edozein kasutan ikusten da, azken 2 mende eta erdian, atzerakada nabarmen bat euskararen presentzian. Eta hemen daukagu beste datu bat, gaurkotua eta oso kezkagarria. Arnasguneak deitzen direnak. Badakizue, Iñaki Urrebasok egin duen tesian da geroko liburuan, planteatzen du batetik hau, ze arrisku suposatzen duen gune euskaldunak euskararen erabilera ziurtatzen zuten gune hauek 20. mende hasieran, ahultzea eta atomizatzea, hau 2011 izango litzateke, atomizazioa, eta are gehiago joera, ze joera ematen den arnasguneetan ere, hau da, herri euskaldunetan. Hori da behar bada kezkagarriena. Ezta? Hemen daukagu beste grafiko bat, ustez nahiko fidagarria da, datu zehatzekin egindakoa, da hemen ikusten dugu bilakaera bat. 1906an, hor ikusten duzue, nahiko goian daukagu, 51ean, erlatiboki. Gero, 21etik 36ra, bigarren loraldia dituzen horretan, gainbera frenatu egin zen nolabait, eta errekuperazio txiki bat, baina, klaro, 1926an badakigu zer etorri zitzaigun. Eta orduan hor, ja ordezkapena, hau da, euskara gaztelerak hegoaldean ordezkatzea, azeleratu egin zen, eta gainbera izugarria da. Baina batzukin, lehen aipatu duguna, hori aldatu egiten da eta goraka hasten da, oraindik ere frankismoa indarrean dagoela. Datu hori interpretatzen jakin behar du, zergatik. Eta goraka egiten du, Franco hiltzen da 75ean, segitzen du goraka, baina gero, 20. mendea amaitzera doala, 1986an, berriro ere indarra galtzen da beraka dator. Hau ere engainagarria da, ze usteo jarraipena berriro ere bera doala. Beraz, grafiko hau nola interpretatu? Honek ematen dizkigu klabe interesgarri batzuk, nire ustez. Bilakara horretan 3 fase ikusten ditugu. 1906, 71, galera harina, 71an berriro diot oraindik ere frankismoan gorako bidea, lehen aipatu ditugu, ikastola, kantagintza, zinebegintza, eta bar, eta bar. Baina, transizio deituan, berriro ere geldialdia eta beherako joera erabileran. Nola interpretatu? Bueno, frankismoan batetik, eta hau soziologiaren eskola berezi batek, konstruktivismoa deitzen denak, eta baita ere polisistemen teoriak landu du hau, ze gertatzen zen, gogoratu lehen eman dugun definizioa habitus eta arloak. Orduan, frankismoa zen sistema gorrotatu bat Euskal Herrian. Populazioak gorrotatu egiten zuen, inposatu egiten ziguten oso sendo eta indarrez gaztelera, jipoitu euskara, baina jenteak gorrotatu egiten zuen frankismoa. Orduan, sistema espainiarraren arloak eta habitusak eta euskal kulturari eutsi nahiak hemen, euskaldunon aldetik kontradizioan zeuden. Euskaldunok ez genuen erosten frankismoa. Ez genuen
positibo ikusten. Hor kontradizioan daude habitusa, bertokoa, eta frankistek inposatzen dizkiguten arloak. Eskolatik hasi eta segi, ezta? Orduan, ze gertatzen da? Kontradizio horretatik, hau da, gatazka deklaratutik sortzen da erresistentzia eta habitus da arlo propioak garatzen hastea. Ikastolak, badakizuen nola sortzen diren, kantagintza eta literatura ere bai, Aresti eta Txiardegi eta barrak. Orduan, hor kontradizioak elikatu egiten du hilzorian dagoen hizkuntza eta kultura sistema. Eta erresistentzia sendo bat ematen da, eta hau da paradoja, noiz eta frankismoa gogorren jotzen ari denean. Burgosko prozesua, 70, da hortik aurrera. Bueno, aldiz, Franco hilda, transizioa dator, demokrazia espainiarra ditua, eta hor gauzak aldatu egiten dira. Sistema espainiarraren arlo eta habitusak eta euskal sistemarenak bat egitera doaz. Hau da, demokrazia konzeptu hori ontzat ematen da gure artean ere. Espainiaia ez da diktadura bat, demokrazia bada, eta arlo beretan jokatzen hasten gara. Euskal kultura sistema propia ezabatuz jarraitzen du, baina gaztelera unibertsaldu egiten da bertoko eskola publikoetan ere bai. Ja ez da ezinbestekoa nunbait aurrak ikastoletara bidaltzea. Orain eskola publikoan ere, ondo daude. Euskara irakasten zaie, noski, horrez gain gaztelera eta inkluso inglesa ere ikasiko dute, eta habitusak eta arloak bat egiten dute. Zinema, literatura, komunikabideak, merkatuak, nortasun partekatu bat agertzen da. Hau da, demokrazian bizi gara, euskalduna gara, baina espainiarrak ere bai. Hainbat arlotan behintzat kultural, espainiarrak legitimatu egiten da espainiera, eta joera hori, eta sistema politiko, instituzional, kultural, da ekonomiko asimilatu eta bateratu bat garatzen da. Badakit honek eztabaida behar duela, eta oso ongi eztabaidatzea, baina hainbat elementu daude, hainbat elementu horrantz apuntatzen dutenak. Eta teoria akademikoak aipatu ditudan eskolatan argi esaten dute. Habitus eta arloa berdintzen direnean, bi multzoen arteko antagonismoa desagertu egiten da, eta multzo dominatzailearen parte bihurtzen da multzo dominatu. Hau da, gure kultura sistema txertatu egiten da bete-betean Espainiar eta Frantziar kultura sisteman. Eta onartu eta legitimatu egiten da. Hombre, egiten da saio batzuk geureari eusteko, baina kontuan izan lehen esan duguna. Posible alda geureari eustea polisistema propiorik gabe, hizkuntza bera bakarrik eutzi dakioke kultura sistema propiorik gabe da besteen kultura sisteman integraturik. Hori da galdera, erantzun behar duguna. Nik uste
ezin dela. Nik uste ezetz. Da horregatik, naizta euskara ikasi eskoletan, ikastoletan, gero gure gizartean espadugu aurkitzen kultura polisistema, kultura propio sendo bat, bestean integratzen gara. Adibideak asko daude, hemen ideia, konsensuaren ideia, arloa eta habitusa sintonia jarrita, edatzen da arlo kulturaletik arlo politikora, biztan da. Eta ondorioa da euskal kultura sistema garai batean hor zegoena, fagozitatu egiten ari dira sistema sendo biek lehen ikusi dugun bezala. Espainiar da Frantziar kultura polisistema barruan txertatu beharra, konsensuak aipatzen dira, eta gero segregazioa, eskola publiko estatala, murgiltze ereduaren ordez, eleaniztasuna, eskola plurilingua, en fin, egunotan entzuten ditugun kantua dira, ezta? Horren aurrean hemen dago estrategia propio bat definitzerako orduan hemen dago fondoko galderan ikusti. Zein izan behar da gure jarrera? Onarpen dinamika bat, ala garapen, hau da, gure berriro ere geure kultura sistema propioa garatzera jo behar dugu. Nik uste nahiko galdera generikoa dela, baina saiatuko gara orain zehazten. Helburu estrategikoa izan beharko litzake nik uste, honetara itzultzea. Espainierak bere sistema dauka, bere eremuan, frantsesak ere bai, baina euskarak bere lurraldean, polisistema propioa izan beharko luke iraun nahi badu, bai hizkuntzak, bai nortasun propioak. Hemen daukagu polisistemen eskolan lantzen den eskema bat, nahiko funtzionala, nahiko interesgarria guk erabili izan genuen urte luzetan Durangoko azoka aztertzeko. Eta ondorio batzuk aplikatu genuen Durangoko azokan, badakizue 4-5 egunetan egiten da urtero, eta bar, da zer da azoka, gure konklusioa unibertsitatean egin genuen lantalde bat, hori ikertzeko, Gerediagakoekin batera, eta bar, eta ondorioak ziren, lehena, azoka da, kultura sistema propio ez duen nazio batek gureak egiten duen saiakera bat, ia laborategikoa, ia laborategi bada, egun batzuek espazio konkretu batean, Durangon, badakizue, fabrikatzeko polisistema bat. Orduan, baldintzak sortzen dira, eta baldintza horietan ikusten da nola elkartu eta nola elkar eragin elementu hauek guztiak. Konturatzen bazarete, Durangon sortzaileak han egoten dira, Sarrion Handia seguruen datorren urtean ere ikusiko duguan, eta Txaga, eta hau, da bestea, eta bueno, sortzaileak han egoten dira, hartzaileak ere bai, jentea badoa, ez daki zertara osargi, baina joan badoa modu masiboan Durangora, daiaia bihurtu da habitus propio bat. Hori da gure habitus bat. Durangora joan, ikusi ze nobedade dagoen, dabar, baina hori guztia, hau da, sortzaileak eta hartzaileak elkar lotzen dituen sistema oso bat dago.
instituzioak, bueno, kasu honetan, Gerediaga, Euskaltzaindia, diputazioak, bueno, repertorioa, generoak. Ja Durango repertorioan asko aldatu da, lehen liburu azoka zen, gero liburu eta disko, gaur egun bate daki errepertorian zer sartzen den, ez da, repertoria. Komplikatu egin da eta aberaztu era berean. Da ez dira bakarrik saltzen, hau da, merkatua bera ere aldatuz doa, ez dira bakarrik saltzen, ematen dira kontzertuak eta bar, eta hainbat aktibidade merkatua bera ere aberaztu. Eta lanak eta produktuak anagertzen dira hartzaileen esku. Beraz, egiten dugu saio moduko bat, Euskal Herri mailan beharko genuken, modu iraunkorrean beharko genuken polisistema horrena. Bueno, horrekin, azten garaia planteatzen Durango saiakera bat bada, ensaio bat bada, zer egin beharko genuke modu iraunkorrean. Hau da, horrek ematen digu argitasunik, orain arte ikusiak ematen digu argitasunik gure estrategia aurrera begira nondik abiatu, zer egin? Bai, 3 ideia atera daitezke. Batetik, ze garrantzitsua den gune euskaldunak antolatzea. Ikusi dugu lehen mapatan arnasgunea deitzen ditugunak, ze sakabanaturik eta ze apur gelditzen ari diren. Bueno, hori izango litzateke hain justu ere dirudienez, eta ez da nire iritzia bakarrik, Jurrebasok eta abarrek hori bera uste dute, naziogintzak proiektu bat daukata proposamen bat hori egiteko, lehenengo helburua izan beharko litzateke arnasguneetan eragitea. Hau da, gaur egun euskararen erabilera nagusi, indartzu diren gune horietan antolatu euskaraz bizitzeko moduan. Gaur egun ia Euskal Herri osoan ezinezkoa gertatzen da hau. Bueno, arnasgunetan hau da, gehiengo demografiko, soziologiko eta linguistikoa daukagun gune horietan, neurri batzuk hartu, euskara bihurtuz bertako hizkuntza. Hau da, euskararen presentzia lurralde horietan finkatu eta garatu. Eta ez bakarrik euskara, polisistema bera, dendak, merkatuak, dana gune horietan euskaraz antolatu. Hori posiblea da? Bueno, sartuko gara gero, denbora badago, detailean. Bigarrena, euskal kultura polisistema osatu. Gaur egun oso urruti gaude. Adibide bat emategatik, lehen Josebak aipatu du El Correo. Bueno, hartzen badugu gaur egun komunikazio sistema osotasunean Euskal Herrian, eta begiratu nolakoa den nok kontrolatzen duen jabegoa batetik eta hizkuntza, ikusten dugun desoreka da ikaragarria. Abaniko horretan, desoreka euskararen kontrakoa ikaragarria da. Ez bakarrik hori, komunikabide garai bateko, komunikabide euskaldunetan ere, gerota gehiago, erdaren presentzia aurrera doa, ezta? Bueno, euskal kultura polisistema beraz, saiatu osatzen. Eta gero hirugarren, ez mugatu bakarrik, eta hau da, azken aldian egiten zaigun kritika,
ez mugatu bakarrik arnaz gunetara. Euskal Herri osorako plangintza bat egin, euskararen hedapena helburu hartuta, euskararen hedapena eta gaztelerari eta frantsesari ahal dugun neurrian frenoa jarrita. Hori horren argi. Hau da, euskarak espazioa irabaz dezan, gaztelerak eta frantsesak galdu egin behar dute. Hori logikoa da. Da horrela gertatu da iraultza hori egin duten gunetan, adibidez, Flandrian. Horrela gertatu da. Lehengo frantsesak erretiradan jarri zuten frantsesa eta flamenkera garatu. Adibide bat. Bueno, orduan aurreko premisaren ondorio bada nola jokatu behar dugu. Eraikuntzan bakarrik edota gatazka planteatuz. Bueno, eraikuntza guneetan, arnaz guneetan, euskara hizkuntza nagusi bihurtzeko beharko ditugu arau bereziak, beharko ditugu bertako instituzioen udalen, hor da, UEMA eta bar, aktibazioa eta kultura sistema oso bat paisaia euskalduna, rotulazioa eta bar, euskaraz, lortu, eta eskubide kolektiboen ezarpena. Arnazgunetan eskubide kolektiboak hizkuntzarena adibidez izan behar da lehentasuna. Eta lehia eta gatazka dauden guneetan elebidunak deituak izen bat ematearren hori ematen zaie, baina Bilbo elebiduna da edo erdalduna da. Gasteiz, zer da. Bueno, elebiduna deituetan euskal eremuak irabazi eta erdal eremuak aldala erretiradan jarri. Eta indar metaketa horretarako behar den indar metaketaren eragile posibleak gaur egun herri mugimenduak, ugariak, nahiko sakabanatuak, gero ikusiko dugu, baina ugariak eta euskal sindikatoak ikusten ditu nik. Euskal sindikatoak eta herri erakunde eta eragileak. Bueno, adibide batzuk ipini ditut, denbora joan egiten zait, baina arrapaladan aipatuko ditut. Begira, gaur bertan hemen gauden bitartean, Ziburun azoka bat dago. Ziburuko azoka. Famatua eginda, baina lehenago Zaran zegoen. Ze gertatu zen Zaran? Nire gertatu zait bertara bizita egin, eta azoka hori neurri handi batean liburu eta produktu frantsesen azoka zen. Hemen dagoeneko, berak adibidea zehatzago emango digu, baina gertatzen zen Pays Basque, la cuisine du Pays Basque, le paysage du Pays Basque, kirolak, euskal kirolak, la force basque, eta bar, aurkitzen zenituen barra-barra. Euskal liburuak nekez azken aldian, Zaran, egiten zen aurkezpenen bat, da bar. Zarako adibide hori alda daiteke perfectamente hegoaldera. Zer da Bilboko liburu azoka? Joan da ikusi, nik ikusi dut azken urtean. Nagusiki erdal liburu azoka da. Hola da, egiten dira erreferentzia batzuk, oso ondo eginda, oso interesgarriak, sari bat ematen zaio euskal idazle bati. Normalean idazle saritu horrek bere euskarazko obra handi gutxitara gaztelera itzuliko du, saria irabazi badu gainera, are gehiago. Da orduan, itzulpenak kasu horretan, gero aparte aztertu behar nuen, baina ez du denporarik. Itzulpenak guri
gure sistema propioari mesede egiten dio, kanpoko liburuak euskarara ekartzen ditugunean. Hori Arestik oso argi zeukan, da Kisote eta Ulises, Joycerena eta saiatzen zen itzultzen, da asko itzuli zitun. Baina, itzulpena gertatzen denean, bertoko euskal produktuak berehala gazteleraz eta frantsesez jartzen ditugunean, oso gaizki jokatzen ari gara. Ze horrek euskal kulturaren eremu hori jan egiten du eta erdal eremuak okupatu egiten du barruan. Gurea izan behar zen, jatorriz da sorkuntzaz izan behar zen eremu propia. Baina hori gertatzen ari zaigu, ez ditut adibidea jarriko, baina hartu batez ere sortzaile onak eta fama duten sortzaileak azken aldian, poesian, novelan da neurtu kronometros zema denbora pasatzen den liburua euskaraz sortu eta gaztelera edo frantsesera itzultzen den bitartean. Hori ez da kasualitatea, hori guretzat kalte handia da. Horrela da eta horrela ulertu behar da. Bueno, hemen zegoen puntu hori, komunikabidei buruz asko luzan daiteke, baina amaitu egin behar dut, ja, abiso eman dit erlojuak, eta bakarrik esan, elebidunen esperientzia zein izan den. EITB egin gara, deiaen bata, badakizue, ez dago aipatu beharrik, gaur egun erdal komunikabideak dira nagusik. Hola da. Eta aldiz, komunikabide euskaldun bezala mantentzen direnak, dimensioan txikiagoa dira, baina dudarik gabe, ekarpen oso baikorra egiten digute. Bueno, beraz, ari gara logika sistemiko arrotza gureganatzen, da horren kontra jokatu behar dugu, zalantzarik eta konplejorik gabe. Tokatu zaioe, ikastolei adibidez, kriminalizatuak izatea, esanez, pribatuak direla, segregazioa elikatzen dutela, eta bar. Gaur egun, euskal kultura sistema propioa egiteko ditugun elementu ezinbestekoak direnean. Ikastolak, dantza, musika, eskultura, kirolak, zer esanik ez, hemen simboloak, hemen adibide hau neukan, da ja amaierara joango naiz, simbolo propioak, nazionalak oso garrantzitsuak dira. Batzutan dira berton sortutako elementuak, eta beste batzutan kanpoan sortuak, baina bertako gertaera baten gainean. Agian mundu mailan guk orain daukagun simbolorik boderetsuena espada, boderetsuenetako bat Picassoren Gernika da. Bale, nik uste. Baina, klaro, simboloaren interpretazioaren arabera. Orduan, Picassok nola da zergaitik egin zuen kuadroa, hori historialariok zehaztuta daukagu. Gernika, bombardaketa, eta horren inguruan sortutako falsifikazio ikaragarria izan ziren motiboak. Maiatzaren batean gutxikora bera, hau da bombardaketa gertatut egun gutxitara, Picassok Parisen erabaki zuen Dora Maar, bere garai hartako lagunak horren fede eman du, erabaki zuen Gernika egitea, enkargua zeukan, ezekien zer egin, da ja horrekin zalantzari gabe. Bueno, ze gertatu da gerora Gernikarekin? Kriston periploa egin zuen, nazien atzaparretatik alde egiteko Nueva Yorken kokatu zen, baina noiz aldatu zen kokalekua, hain justu ere Franco hil eta transizio espainiarra
finkatu zenean. De zer izan zen operazio hori? Bueno, ja urte batzu lehenagotik Gernikan baginen, ni neu ere anengoen ikastolan, baginen komisio bat, Gernika batzorde hura, eta ari ginen besteak beste ikerketa egiten Frankoren gezur guztien kontra, historialarik onerak ekarri, eta Tuñón de Lara, Gerbe Sabor, bueno, Pierre Vilar, anet horri ziren, eta argitu zuten bombardaketa, eta helburu geneukan Picassoren Gernikara ekartza. Besteak beste simbolo hark jatorrian bombardaketa zuen, eta egundoko indarra zeukan Gernika bertan. Non bestela, ez da? Bueno, ez. Hor egin zen estatu operazio bat, horretaz liburua prestatzen nabil, Gernikarrik eskatuta, espero dut, amaitu ahal izatea, eta dokumentatua daukagu ze personak Suarezen gobernuaren garaian prestatu zuten estatu frantsesean. Orduan abogatu famatu eta Picassoren albacea bezala zebilen bat eta gobernu frantsesa eta estatu batuetako gobernua ados jarri ziren, da hori izan zen pasaporte diplomatikoa Espainiako regimen berriari sarrera emateko, besteak beste Europar Batasunean eta nazioarte mailan demokrazia kalifikazioa emateko Espainiari. Naiz eta Picassok jatorrizko baldintzetan argi esan zuen, ezin zela kuadroa Espainiara, Paradora, adibidez, eraman errepublika berriro egon arte. Hori, hola, aldatu zuten hori, eta aldatu zituzten baldintzak, da egin zuten operazio bat hasieran sekretuan, eta kuadroa agertu zen El Pradon. Orain dago Reina Sofia Museoan. Ordan, hau da adibide bat nola simboloak pasa daitezken. Herri eta nazio baten simbolo indartsu da garrantzitsu izatetik, justu etxaiek erabili da beraien operazioak laguntzeko da legitimatzeko simbolo izatera. Beraz, simboloen atal honek garrantzi handia dauka. Bueno, gero susmoa dut, honekin amaitu egingo dut, euskara oraindik orain askotan publizitate marka bezala erabiltzen dela, hau da, aldarrikatzen dugu Madrileko Kongresuan, Bruselako Parlamentuan, erabiltzea, baina gero etxe barruan. Ordezkari politiko abertzalek askotan ez dute erabiltzen. Ez dute erabiltzen etxe barruan. Guk egin genuen bere garaian saio bat, Gasteizko legebiltzarrean geutela, euskara hutsean egiteko, danak, interbentzio guztiak, jarri zituzten behartu genitun, da jarri zituzten bateko itzulpena eta bar, baina gero praktika beste zentzu batean joan da. Gaur egun neurtzen baduzue zenbat interbentzio egiten diren gazteleraz, da zenbat euskaraz gaztelerak irabazten du por goleada. Da ez bakarrik PP eta PSOEren ordezkarien artean. Orduan, hori da errealitatea. Bueno, kultura sistema osatzeko estrategiak, mugimendu euskaltzalea, noski, nik duda daukat asmatzen dugun berdintasuna, hizkuntza bien arteko berdintasuna eskatzen. Badakizue, kontseiluaren aldarri nagusi bat hori izan dela, eta oraintzu sindikatoren batek ere planteatu du hori. Hizkuntza bien arteko berdintasuna. Beraz, elebitasunaren printzipioari segida ematen diogu. Gero, zalantza daukat ere,
10 urte barru 300.000 euskaldun gehiago lortu behar dugu. Ez dut uste hori denik bidea. Eta gero galdera nagusi bat, ze planteatu behar dugu? Elkarbizitza, la convivencia edo gatazka planteatu behar dugu euskaldunok. Bueno, nik hor usten ditut galderak, nik uste herri ekimenetatik nazio ekimen bat egitera urratsa eman behar dugula, eta ez bakarrik euskara bere hutsean defendatuz, baizik eta kultura polisistema propio bat aldarrikatut euskara ardaz. Nik uste euskalgintza nazionala, nazio mailakoa egin behar dugula. Eta horretarako badago arloa lan hori egiteko. Azken urtetan ari gara arlo hori lantzen, da hemen daukazue adibide bat emateagatik zenbat herri erakunde eta erakunde ofizial edo paraofizial ere daukagun lan egiteko eremu horretan. Hau adibide bat baino ez da, baina ikusten duzuenez, hainbat eta hainbat komunikabideak ere bai, zalantzarik egiten ez dutenak zein den beraien hizkuntza, sindikatoak, euskal sindikatoak, eta gero ikusten duzuenez, talde politikoak ere bai, unibertsitateak eta ikerketa taldeak, esan nahi dut badugula estrategia propio bat egiteko oinarriak baditugu, eta baditugu nik uste estrategia hori nola landu. Orduan, hasi behar gara, teoriatik praktikara, baina batez ere printzipioak argi izan da. Hau da, benetako estrategia bat ondo bideratua behar dugu, da ez bakarrik euskara beraren inguruan. Nik uste kultura sistema propio bat izatea dela, oinarria burujabetza politiko instituzionala lortzeko. Ez du balio bestela esan da, independentziaren alde zaudela esatea, ez badaukazu hau guztia. Hau da, independentziaren oinarri orube izango den euskal kultura sistema propio bat. Ez alferrik, Frantziak eta Espainiak eraiki dute beraien nazioa, zeren gainean? Konturatzen bazarete ez bakarrik hizkuntza, kultura polisistema osatu baten gainean. Hor duzue historiaren irakurketa espainiarra edo frantziarra, lehen Josebak salatu duena, hor dituzue beraien mitoak, hor duzue beraien moda, dana irensten da gainera legitimatzen ari garena. Honekin amaitzen dut, gero azkenean izango dugu nik uste denbora eztabaidak egiteko, ordutik pasau egin gara. Orduan atzentzo bat egingo dugu, beste 10 minutu, eta gero eta hogeian. Eta hogeian. 25, bale. Da 25.
Izan oro isilik egon behar du, ama txol-txolik daki txintatzen, txorik ere ez du lokararazten. Zaintzeko izu egin lo aita urrunda Euskadiren zerbitzuko zure ondoan ama daukazu ez zaitu inoiz utziko. Haurtxoa izu egin lo, hemen hauzu zu zaintzeko. Izu egin lo, aita preso da, zu bihar libro izaiteko. Egun batian etorriko da, gu biokin egoiteko. Haurtxoa izu egin lo, hemen hauzu zu zaintzeko. Izu
haizea dabil. Amaiur gainean murmurioa ta elizan herriaren hatsa da horma artean otoitz bihurturik mendeetan. Oia amaiur gurendako jenden ore duintasunaren lekuko. Izpiak dira leiotik sartzen gogo askea dute man korregiten oi erresuma gurea zaitut hemen oro bat naizenetik aitortzen. Oia amaiur gurendako jenden ore duintasunaren lekuko. Oia amaiur gurendako jenden ore duintasunaren lekuko. Kantu haure badaukazue kantatzia, ez hautza ez eta. Nahiago nuke banitu egalbizkor zabalak joan alizateko aixe zure ondora ta belarrira xamurki esanik maite zaitu dara piztu dizudan suzia zuganira ondezala. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria. Oraindik hasia asko dut zuregan handatzeko esan ez ditudan hainbat olerki eta asmo elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko bizirik gauden artean bizirik gaudelako. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria
zarreko urberria. Altzuten eman zidaten, ta erakutsi itzultzen, haundia banago ere, zure albora etortzen. Ez baititu semeak amak, inoiz alboratzen, ni zure azun erea, beti izan gaitezen. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko urberria. Nere lagunak aurkeztuko izkizuet orain. Ba, agian aita izan daia, ez dakit. Ander ederra, Zarauztik gitarretekin. Bai, orduan eskerrik Atzean asko beste- hemen irauteagatik, halako bi txapa denso jasan ondoren, hirugarren aldera goaz, daia azkena, eta oraingoan saiatuko gara modu arinagoan egiten, zergatik galde erantzunak izango dira. Orduan nik kazetariarena egingo dut, eta lehenengo Zira Krespori eta gero Eneko bide gaini zuzenduko dizkiet galderak, hor ere ikusterik baduzue, ze galdera diren, aurretik proposatutakoak dira, eta Zirari, ezer baino lehen, hiru atal planteatu dizkiot. Bata da historiografia, Zirak ikerlari bezala diardu historia lantzen, eta historia barruan batetik emakumeen tokia Euskal Herriaren historian nagusiki, oraintzu izan genuen privilegioa gure herri txikian ean izan genuen, Zira, eta han eman zuen bere ikerketen berri herriko batez ere emakume askoren aurrean, eta hunkigarria izan zen, eta beraz hori da azpiatal bat. Da gero nahiko nioke galdetu ere euskal historiografiaz. Lehen Josebak esan du arrazoi osoz, euskaldunok daukagun arazo larri bada, gure historia besteek lantzen dutela, ez da, eta simplifikazio eta manipulazio ikaragarriak sortu. Orduan Zirari nahi diot galdetu horretaz. Bigarren atal batean frankismoaren gaurkotasunaz. Hau ere larria da, badakizue nolako krisia dagoen Madrileko gobernantzan, eta zerbait etortzekotan, frankismo eguneratua datorkigu Madrilen gobernura. Orduan horren harira, nolatan irauten duen horren presente frankismoak gaur egun, ezta? Eta frankismoa zehatzago esan da, zer izan zen, parentesi bat Espainiaren historian, edo hori baino gehiago estatu espainiarraren osatze prozesuan kapitulu garrantzitsu bat izan da frankismoa bera, eta beraz utzi ditu hor ondareak, ezta? Eta hirugarrena Zira Crespo jatorriz katalana da, orain Gasteizen bizi da, ezta, Zira?
bere familia dauka hemen, Gasteizen, eta euskalduna da, baina jatorriz katalana da, eta orduan Katalunia eta Euskal Herriaren arteko harreman ez bakarrik historikoa, baizik eta aurrera begirakoaz ere, nahi dio galdetu, ia elkarlana eta elkarlan estrategikoa posible ikusten duen. Katalunian eta hemen biotan daukagu krisi momentu larri bat, estatu independente izateko, errepublika independente izateko bidean, bide hori nahikotxo okertu zaigu bitokietan, esango dut eufemismo bat erabiliz, okertu egin zaigu edo egin dugu, ez dakit, eta ea hori zuzentzerik badugun eta posibiliari dagoen elkarlana egiteko. Besterik gabe hasiko naiz, Zira, zure baimenaz, bai? Eta lehenengoa hori da galdera, ez da emakumeak Euskal Herriaren historian. Badago polemika bat, noiz hasi da feminismoa Euskal Herrian? Hau da, emakumeen borroka feminista kontzera daiteke noiztik aurrera eta ze kapitulu dago hor? Bai, bueno, zehazki, a ber, nola hasi. Claro, kontua da, historiografia esan duzu, eta nik uste dut historiografiari buruz hitz egitea oso funtsezkoa dela. Adibidez, zuk esan duzun galdera, edo planteatu duzun galdera, feminismo noiztik, bueno, galdera da agian, zerri esaten diogun feminismoa, zein baldintzetan egin den feminismoa, ze feminismo mota daude, hau da, ze galderak planteatzen ditugun, hori nik uste dut funtsezkoa dela horri buruz hitz egitea, eta hau da, historiografia egitea. Adibidez, edo, bueno, zen kontestu historikoan egin den historia, nork egin duen historia, zuk esan duzuna, eta adibidez, beste galdera nik uste dut funtsezkoa, eta nik katalana naiz, duzun bezala, eta niretzat harrigarria izan zen ikustea, bueno, ze historia gutxi egin den euskeraz, edo zenbat, ze gutxi erabili den euskeraz historia egiteako, ez? Eta hori ere bada galdera interesgarri bat. Adibidez, ni orain 20. mendearen hasierako prentza eta pentsamendua irakurtzen ari naiz, eta han pentsatzen zen, edo pentsamendu lanak ziren hemen hegoalden gaztelaniaz, baino eske pasa dira 100 urte, eta oraindik portzentaiak berdinak dira. Eta, bueno, kuriosoa da, herrigarria, eta horri buruz uste dut pentsatu behar dugula. Adibidez, oso adibide praktiko eta konkretu bat, ez? Emakume abertzale batzaren tesi nagusia egin duena ez da euskalduna, ez daki euskeraz. Eta ja, hemen beste arazo batzuk dauzkagu, ja ez da, bueno, nik euskeraz dakit, baino nahi dut sortzea testu bat gaztelaniaz, ez dakit zabalt, ez hemen beste arazo batzuk daude, ze nola baloratu alduzun testuak, dauden testuak, nola erabakitzen duzun ze testu diren interesgarriak ez baldin badak zu euskeraz. Ez da oso adibide praktiko eta konkretu, eta egiten duzun historia nire ustez ez da historia on bat, eta ja ez dago ideologia hemen, edo bai, ez dakit. Hori gai bada, ez? Eta, klaro, eta hone hildoan, ez? Emakume abertzale batzaren tesia egin duena, eta beste batzuk ere horrelako ikuspuntutik, agian euskeraz jakinda, baino feminismo espainolatik egindako testu asko dauzkagu, beraiek nik uste dut egin dute ez bakarrik, badago gauza politak eta ondo egindak, beti izaten dut, ematen du dena gaizki dagoela eta ez, baino badago historia hori landu dutenak askok ez dakite zer den Euskal Herriko herriak, ez dute baserri giroa ezagutzen, ez dute ondo ezagutzen, eta ez jakintasun handia dago, eta ez jakintasun honetan oinarritu dute bere historia, ez? Eta aurriritzi askorekin eginda historia hori.
hemen adibidez, emakume bertzale batzaren historia konkretu bati buruz hitz egiteko, ez? Eta han dagoena beti izaten dut gauza bera, baina nire ustez planeatzen den aurriritzi nagusia da, eta irakurtzen dudanean testu hauek, iruditzen zai dagoela beti iritzi hori planeatzen dena, eta da, eskerrik asko, eta da, nola emakume hauek ezin dira izan gu bezala multikulturalak, ezin dira izan gu bezala aurreratuak, eta da hori, eta esaten dut gaztelaniaz espreski, baina, ¿cómo van a ser esas mujeres interesantes? Eta are gehiago, ¿cómo van a ser esas mujeres más interesantes que nosotras? Eta hor dago beti nire ustez han planeatzen den iritzi hori. Ez jakintasunagatik eta ideologiagatik, ze han ere badago arrazismo punto bat esango nuke, ez dakit hori den hitza, baina holako zerbait. Eta hori, zergatik den historiografia importantea, gauza hauek, arazo hauek detektatzeko, ondo detektatzeko, ez? Bueno, eta beste gai batzu daude oso funtsezkoak hemengo emakumeen inguruko historiografian, ez? Adibidez, gaia da matriarkatuarena. Matriarkatuaren gaia. Zuk egin nahi baduzu hemen, eta hori ere izan zen kurioso, hori honekin topo egitea, ez? Egin nahi baduzu euskal emakumeen historia hemen, beti, Espainian, erantzun behar duzu, lehenengo galdera da, erantzun behar duzu, baina matriarkatu existitu alda, eta erantzuna izan behar da, ez. Bestela, ez da, zure historia ez da izango historia serio bat. Zergatik ez, nik uste dut arrazoi bidea dela, matriarkatu ez dela existitu, hau da, ez daude ezberdintasunik, hau da, ondorioz, Euskal Herriko emakumeak ez dira sujetu historiko bat. Ez daudelako ezberdintasunak Espainiako emakumeekin alderatuta. Hori. Hala ere, bi jarrera daude matriarkatuarekin, ez? Jarrera bat hau da, baina beste jarrera bat ere badago, eta hau ere arriskutsua da, eta da, adibidez orain ari naiz irakurtzen liburu bat, frantsesez dela Le Matriarcat Basque. Eta hori, niretzat oso harrigarria izan zen irakurtzea hori, eta irakurtzen ari naiz, gauza batzuk interesgarria daude, baina iruditzen zait, hango jarrera ere bada pixka bat Euskal Herriaren gizartea exotizatzeko jarrera. Eta hori ere ez da bidea. Ze hori da indioa bezala tratatzea hemengo gizartea. Eta, bueno, ondo azalduko dudan, baina han atzean, bi jarrera hauen atzean ikusten ditut, adibide, teoriazatzeko horri buruz, kolonialismoaren ideologia ere daude bi jarrerak ere. Badago jarrera bat, kolonialismo kulturalaren jarrera bat dela esatea besteak direla indioak, exotikoak, ezberdinak, eta horregatik ez daukate eskubide berdinak. Baina beste jarrera badago, dela neokolonialismoaren jarrera, ezarri zen independentzia eta gero, leku batzuetan estatu nazioak ere jarri ziren, eta han aldatu zen jarrera, eta jarrera izan zen guztia berdina gara, hori buruz ere hitz egin du Joseba Sarrionandiak, guztia berdina gara, ezberdintasuna barkatu ez dira existitzen, eta are gehiago, zuek ez duzu existitzen. Gu berdina gara, baina hori okazio, sujetoaren ukazio bat da.
Eta matriarkatuaren gaia oso simbolikoa da horregatik, ikusten ditu dalako behintzat nik bi jarrera horiek. Eta beste ondorio da zaildu dela pila bat garai hartako ikerketa serioak egitea. Eta, bueno, ez dakit hori ja beste gai bada, baina agian matriarkatu hori buruz ja ez dugu, ez dakit nire proposamena da beste modu batean izendatzea edo beste leku batzuetatik hitz egitea, zen ni bai iruditzen zait interesgarria dela eta uste dut hemengo emakumeak beste kokapen bat izan zutela gizartean eta horri buruz hitz egin behar da. Eta jakin behar dugu zer gertatu zen, ze gainera gero, niri interesatzen zaidan momentu hau da 20. mendearen hasierako hori, ondo baloratzeko, ez dakigu, ze ezin dugu esan, plazara joan ziren, baino, eta lehen, ez zeuden plazan, emakumeak, edo bai, ez dakigu. Aldizut galdera zehatzago bat egin horretaz begira. Korronte feminista batzuk behintzat planteatzen dute feminismoarentzako garai berantiar bat. Zergatik, planteatuz benetan borroka feminista ematen da emakumeak borroka autonomia bat duenean. Eta tesi horren arabera emakumeak garai historiko aspaldikoetan ez zeukan autonomia hori, ez zuen agertzen, eta aldiz zuri entzun dizut aurreratzen hori. Hain justu ere Euskal Emakume Batzaren esperientzia eta borroka konkreto batzuk orain esan duzun moduan 20. mendearen hasieran planteatu zirelako eta hor emakumea ziren subjektu eta protagonista. Hori argitu dezakezu apur bat? Ze punturaino hori aldan izendatu feminismo bezala? Bueno, claro, hori betikoa ez zer den feminismoa, nola definitzen dugun feminismoa, baina, bueno, eske adibidez, emeretzian gertatu zen, bueno, hori ian kontatu nuena, gertaera konkretu bat gertatu zen, egon zen atxiloketa bat, Maria Aizpuruaren atxiloketaren ondorioz, egin zen testu bat idatzi zuten emakume batzuk eta agertu zen Euskadi Egunkarian, nola da, emakume llamamiento a la mujer vasca, esanez, nahi zutela zerbait antolatzea Maria Aizpuruaren etxiloketaren inguruan. Oso laburbilduz. Baina, eske justo urrengo egunean, agertu zen Euskadi Egunkarian azalean, artikulu niretzat oso garrantzitsu bat, eta orain pentsatzen ari naiz berez hori izan zela Euskadiren editoriala, eta izenburua zuen feminismo nazionalista, zuzenean. Eta testu hartan esaten zuten, bueno, egin dutena, emakume horiek egin dutena, hau da, deialdi hori feminismoa da. Eta ez hainbeste desto konkretu gatik hori egin nahi dutena horregatik, baizik eta ikusi dugulako emakumeak plazan agertzen, eta espazio publikoan agertzen eta ekintza politiko bat egiten, eta horregatik hori feminismoa da, eta hori izan zuten ja garai hartan urrengo egunean. Claro, eta hau da, eta ja ez da kontua zer den feminismo, hori feminismo klasikoa, eta gainera lotzen du, eta artikula hartan, boto eskubidearekin. Orduan, hau da feminismo garai hartako feminismo klasikoa eta loktura zuzena egin zuten garai hartan. Baina hori
irakurri da, emakume abertzale batzare tesi hartan, liburu hartan agertzen da, ez zen ez ezaguna, ez dute zer berririk deskubritu, han zegoen testu bat oso garbia. Eta, bueno, irakurri dute, Mercedes Ugalderen iritziz hori izan zen, ez dakit nola baloratzen duen, bueno, biktimismo egon zela, atxilokloketaren ondorioz, eta, bueno, biktimismoren indoan, egin zuten olako artikulak, garrantzirik gabeko artikuluak. Eta hori. Ari gara 1919 hitz egiten. Hori da. Emakume abertzale batza sortu zen 1922an. Hau da, bi urte lehenago hori gertatu zen. Eta nire hipotesia da, han egon zen aztegi bat, gero sortu ahal izateko emakume abertzale batza erakunde. Emakume asko inplikatu ziren herririk herri kanpaina horretan. Bai. Hortan nabil. Bai, daukat zerrendan 4.000 zazpirun, baino gehiago, emakume gehiago. Bueno, pasako gara bigarren atal horretara. Noski, 20. mendearen garai borrokalaria, interesgarria, abertzaletasuna goraka zijoan, emakumeen borroka ere hor agertu zen, baina gero etorri zen frankismoa, estatu golpea, eta frankismo luzea. Galdera ez dut ikuspuntu historiko batetik bakarrik egin nahi, baizik eta sakoneko errealitate bat planteatu, ez da horregatik galdera da. Bueno, benetan transizio ofizialak egin duen irakurketa hori egokia da, hau da, hil zen Franco eta amaitu zen frankismoa, da demokrazia ekarri dute Espainiara. Hau da, Franco hil ondoren da transizioa egin ondoren demokrazia dago, monarkia Franco izendatu zuen, sistema polizial militarra berbera zen, sistema judiziala ikusten dugu, izen aldakaitekin, orduan, galdera pertinentea da, 21. mendean bagaude ere, ez da, frankismoa konsidera diteke parentesi autoritario bat Espainiaren historian, edo Espainiaren estatu hau eraikitzeko ekarpen ezinbesteko bat izan zen, da ekarpen horrek bizirik dira neurri handi batean gaur egun. Horregatik mugatzen da horren beste alternatiba, ez da? Estatu alternatibarik ez dago praktikan, ez da? Hori da galdera. Eta gero parkatu zehaztu salba da, ze ondorio eta ze arlotan, ekonomiko, soziala, politiko, instituzionala, kulturala, linguistikoa, biztan da hor ondorioak baditula, baina beste galdera bat komplikatuagoa daukat, utziko du bigarren parterak. Bueno, ez naiz bat ere aditua gai honetan, eta, bueno, nire iritzi daukat. Lehenengo gauza, eta pixkat historiografiarekin lotuta, da ez dakigula. Eta hau da lehenengo arazoa. Lehenengo uste dut garaizegia dela ikusteko zeintzuk izan diren ondorioak, hori gauza bat, baina arazoa ez da bakarrik denbora. Beste arazoa da oso zaila egiten zaigula identifikatzea nazio ardatza. Eta zuek gaur hemen oso garbi hitz egiten ari zarete gauza hori buruz, baina ez da hitz egiten horri buruz, ez dugu identifikatzen, ez da, eta galdera funtsezko asko ez ditugu erantzuten, eta orduan oso zaila da jakitea zer gertatu den eta zer gertatzen ari den frankismoarekin. Eta galdera batzuk dira, ez dakit zein izan da Espainia estatuko ezertzeko arkitektura legala. Zein izan da Espainiako politika linguistika, ze beti hitz egiten dugu gure politika linguistika buruz, baina eske Espainia badao, eta bere politika linguistika da berdina leku guztietan, gutxi gora bera.
Eta horri buruz ez dugu hitz egin. Zein da, ez dakit, beste gauza, mila gauza gehiago, armadaren zabalkundearena, zuek hemen aipatu duzue, baina aipatzen duzue, eta ondo, Eta arazo bat daukagu, eta da, beti hitz egiten dugu gure historiari buruz, baina eske Espainia bat da, eta leku guztietan egin duena interesgarria da ikustea zein izan da bere politika. Eta hori, ez da ikertu zein izan diren Espainiaren aleginak bere azpian dauden nazioak desagertarazteko, labur bilduz. Orduan, oso ondo ez dakigu zer gertatu den eta zer gertatzen ari den. Hau da nire iritzia. Baina agian, zuzenean zure galdera erantzuten, nik uste du pertsonalki frankismo garaia izan zen Espainia estatuaren zutabeak finkatzeko beharrezko fase autoritario bat. Eta hori oso garbi hitz egiten da, adibidez, kapitalismoarekin, esaten da, faxismoak dira, faxismoa da beharrezko fase bat kapitalismoa ezartzeko momentu batzuetan, krisi garaietan. Bueno, nik uste dut gauza nahiko berbera gertatu da hemen frankismoarekin eta nazioekin, aizpian dauden beste nazioekin. Eta hori da. Bai, bueno, erantzun bat eman duzu. Egia da, oraindik ere asko daukagula ikertzeko, eta behar bada ondo esan duzu moduan asko daukagu galdetzeko benetan, ez da, egia da. Bueno, gu azken aldian ausartu behintzat egiten ari gara galdera hoie planteatzen, Josebak orain ez dago bera, baina asko eta larria planteatu ditu, adibidez, azpimarratuko nuke esklabutzaren garrantzia hemen, Gasteizen, Bilbon, Donostian, Lekeition, bueno, iparraldean, esklabutzaren garrantzia estatu honen eta estatu hauen oinarri ekonomiko finanzieroak jartzeko. Da gai bat oso potentea. Baina esan duzu, estatu espainiarra finkatzeko beharrezko fase autoritario bat, arazoa estatuan bertan dago. Bai, horrekin lotura dauka bigarren galdera oraindik ere konplexuagoa eta agian inkordio bada, baina egingo dut. Claro, frankismoa esaten dugu, jarraitza errazegi esaten dugu. Jarraitzaile naturalak daude gaur egun PPen da Voxen. Claro, eta agian ez hor bakarrik. Hau da, ezker espainiarrak noraino asumitu ditu frankismoak finkatu zituen estatu zutabe batzuk. Ezker espainiarra hartuta zentzu zabalean nahi baduzue, gobernuan dagoen, gobernu progresista omenten horretan dagoena, eta ez dagoena, ze gertatu da errepublikaren aldarriarekin, hau da monarkiaia onartzen da, erakundezat, ze gertatu da hizkuntza politikarekin. Akaso ez da egia ezkerreko sektore sozial, sindikal da politiko batzuk positibotzat ematen dutela guztiok dakigu Espainiera eta jokatzen dute ondorioz eta trabatzen dute euskararen garapen handiago bat, adibidez. Hau da, galdera da, ondorio bizi horiek, oraindik ere frankismotik datozen ondorio oinarrizko horiek estatu espainiarrean ezker espainiarrak osotasunean edo zati batek behintzat ez ditu bere egiten? Nik uste dut... Badaki zaila dela galdera erantzuten, baina erantzun beharko da. Nik uste dut kontziente, oso batzutan, oso kontziente, beste batzutan kontziente izan gabe agian, hori ja ezin dut aipatu, ez dakit.
baino normalean, Ezkerra Espainola priorizatu izan du, behar den momentuetan, kohesio nazionala. Bere kohesio nazionala hori hemen ez da, egiten ez den gauza bat, kohesio nazionala priorizatzea. Batzutan, nik uste oso garbi izan dutela, beti, eta hori da. Nire dantzuna, ez dakit gehiago. Bai, seguruenik hor dago sustrai bat. Bueno, aurrera egingo dugu orduan, da 3. atalean sartzen gara, Katalunia eta Euskal Herria. Azken 5 minutuak gelditzen zaizkigu. Behar bada luzapen txiki bat ere izan dezakezu. Baina hor galdera da, bueno, lehen ja formulatu dut, ezta? Kataluniak eta Euskal Herriak historian izan ditugu momentu tragikoak elkarren ondoan pairatu izan ditugunak, estatu golpearen ondoren, Konpains, Agirre... Nola joan ziren, nola joan zen hori, nola amaitu zuen Konpains, gogoratzen dugu guztiok. Eta nolakoak egin behar zituen Agirrek, beste Berlinen bertan kamuflatu, eta han egon da bar, ez da, salbatzeko, berak uste zuen Konpainsen bidea jarraituko zuela. Eta segurasko arrazoia zeuka. Hori hola da. Bueno, momentu kritiko horietan, gero bakoitzak bere bidea egin du, Kataluniak eta Euskal Herriak, batzutan paraleloan, beste batzutan, bueno, kontradizio batzukin ere bai, mugimendu eta nazio mugimendu bien artean. Kataluniak izan du azken saioa, Puigdemont da guzti hori, hor dago berriro PSOE gobernuan, Generalitatean, en fin, egoera hori da, Euskal Herrian ikusten dugu zein. Aurrera begira, nola ikusten duzu panorama? Bueno, berriro ez naiz aurrera begira hitz egingo, pixka bat, uste dut hitz egin behar dugula pixka bat atzera begira ere. Izan dugu, bueno, nik uste dut baso komunikanteak garela, ez? Beti, eta Kataluniaren pentsamendu eragin handia izan duela Euskal Herrian, eta alderantziz, hori bada horrela. Gero beti ez dakit hitza gustatzen zaidan, baina egitura berberan gaude, eta orain uste dut benetan garrantzitsua dela, nik esan dudana, ez? Egitura hori ondo ezagutzea eta gure artean ere komunikatzea, ze adibidez uste dut, ez dakit, orain gertatzen ari den hemen oldaraldia judiziala eta horri buruz oso gutxi dakite Katalunian, adibidez. Eta hori, arazo bada, ze bera izango dira hurrengoak. Eta hemen dauzkat oso adibide politak ikusteko zer egin behar den edo zer ez. Eta ez ezagutza handia dagoela, eta hori arazo bat, estrategiko bada. Eta edo beste gauza bat, hori adibidez, uste dut, oldaraldiaren, eta gaia honekin jarraitzeko, oldaraldia judizialaren hobeto ulertuko genuke urriaren 1 ondo aztertu bagenu, ez? Hau da, uste dut, eta ez dugu hori buruz hitz egiten hemen ez da han ere uste dut, prozesu independentistaren porrota, nire ustez, Espainia osoan nabaritzen ari dela, orain. Eta Uholde zentratzailea hori eta ultraeskundarraren igoera ere, horren ondorio bat dela ere, adibidez. Hau da, ez dugu hartzen hori bere osotasunean, eta hori hasteko arazo estrategiko dela iruditzen zait. Oso ideia sugerentea da, bai, egia esan. Hori, bueno, eskerrik asko Zira, beste zerbait gehitu nahi duzu? Bueno, neukan hemen apuntatuta eta utziko dut, hemen
Bai. Zuk hitz egin duzu sistema kulturalari buruz eta hori, eta bakarrik esateko eta mahai gainean jartzeko hitz bat ez dugula askotan erabiltzen, eta hori dutzen zait moda pasatuta dagoela pentsatzen dugula, eta da ambizioa. Ambizioa? Bai. Esplikatu. Ambizioa izan behar garela, eta, bueno, eta batez ere kulturarekin, kulturizatu behar dugula gure gizartea, gure gazteak, adibidez, niri pertsonalki pena ematen dit kirola inbeste leku hartzea, naiz eta kirola gustatu eta oso futbolzalea naiz, eta ez dakit asko, baina irakurtzaileak bihurtu behar garela, sortzaileak, eta hori priorizatu beharko genukela, iruditzen zait, eta horri begira jarri beharko genuke gure sistema osoa, ze ez baldin badaukagu nahiko podere instituzionali, behintzat, gizarte kulturalke podoretsua ireiko behar. Oso interesante, eskerrik asko, propina horregatik, mila esker, eta pasauko gara Eneko Bidegain interrogatzera orduan, Eneko. Berak denpora justua daukaz, esan dit, gero hain justu Ziburuko azokara joan behar du, eta lehen aipatu dugu azoken kontua, da agian Ziburukoa da jatorrenetariko bat, ez da? Euskal Herriko gaur egungo testuinguruan. Bueno, Enekori ere galderak planteatu dizkiot, zure denpora zen. Enekori planteatu dizkio galderak, da nolabaiteko zubi bat egiten du Eneko, lehen Josebak egindako lehen interbentzio luzearekin, Estatu Frantziarra eta Euskal Herria, Ipar Euskal Herria izan ditu aztergai, eta luze mintzatu da. Eta orduan, zuri egindako galderak nolabaiteko jarraipena ziren Joseba Sarrion Handiaren interbentzioari. Euskal Herria bi estatu kolonizatzaileen mende egonda luzaro eta orain ere hola dago, ez da? Estatu Frantziarrak behar bada lehenagotik hasi zuen kolonizazioaren prozesu basatia, esan nahi dut Estatu Frantziar modernoa antolatu izan zen iraultza Frantziarra dituaren ondoren, eta berehala iraultza Frantziarra deitua gertatu, eta Lapurdi, Nafarroa berean, Zuberoan egundoko errepresio basatia eta militarra burutu zuen. Baina gerora erabili ditu baliabide desberdinak, batzuk ideologikoak, zerbait aipatu da, baina seguruen zuk alduzu sakondu, hau da, erregimen berriaren ideia, erregimen zaharrarekin amaitzen da, modernizazio dakar iraultzak, eta laikotasuna, ikuspegi zibikoa, giza eskubideak, letuga delom zen hasieran, baina giza eskubideak, arrazionalismoa, ilustrazioa, errepublika zaletasuna, teoriaz positiboa ziren printzipio burgesak, ez da? Eta horrek, nolabait legitimazioa ematen zion Ipar Euskal Herrian zeraman errepresiorako. Gero sozioekonomikoak ere izan dira, faktoreak industrializazioa noski, eta kolonizazio horrek industria edatu zuen, estatu administrazio oso zentralizatua eta bateratua, eta aldiz, lehendak dio berdintasunaren bila, eta bideratu zela nazionalismo frantziarra. Gero faktore sozioekonomikoien artean noski garraioak, eta lehen aipatu da ere trenbidea batez ere, nolabait edatzeko nazio frantziarra eta edatzeko zibilizazioa, eta gero inolako disimulorik gabe bitarteko militarrak.
armada, interbentzio zuzena, egundoko deportazioa, konbentzioaren garaian, egundoko triskantzak, jentea eundaka erail, beste barik, edo deportazio eta exilioaren bidean jarri, asko Ameriketara, behar bada Euskal Kolonia lehenak Ameriketan iparraldetik abiatu ziren, baina gero sofistikazio handiagoaz, gerra bera erabiliz, gaztea gerrara eraman eta hildako, eundaka hildako Euskal gaztea biktima bezala aurkeztuz, da Mort pour la patrie famatuaz, nazionalismo frantsesa sustraitu iparraldeko hainbat herritan, ezta? Eta gero gerra kolonialak, Indotxina, Algeria, garai batean Txomin Peienek berak esplikatzen zidan ze esperientzia kontradiktoria zen berarentzat, Argelian egon da soldadu frantziar bezala, Frantziar Errepublika defendatuz, da bat. Ze faktore nabarmenduko zenuke zuk nagusiki, edo guztiak kombinatu, edo nola jokatu du estatu frantziarra? Eta gero kultura ez dut aipatu, noski, baina frankofonia deitzen den mugimendua eta frantsesaren goraipamena, goi mailako hizkuntza bezala, aldiz patua da euskara eta beste hizkuntza, Bai, egunon, faktore horiek guztiak izan dira importanteak, eta uste dut denek elkar osatu dutela zapalkuntza edo Ipar Euskal Herriko euskal jendearen asimilazio horretan, ez? Bide batez, horrek erakusten du, maiz aipatzen da, frankismoa zapalkuntzaren gailur gisa edo Ego Euskal Herriko zapalkuntzaren ulertzeko gako gisa, zapalkuntza ez da berez frankismoa. Gana dute Frantzian ez da egon erregimen frankista bat, errepublika izan da, bere balio aurrerako guztiekin, eta zapaltzaileenetako izan da Europan. Herrialde zapaltzaileenetako bat. Zeren, lehen aipatu duzula, zira urriaren leheneko referenduma, garai berdintsuan izan zen Eskozian ere referendum bat, Frantziatik adi begiratu zieten bi referendumaiei, eta gogoratzen naiz artikulu batean analista politiko batek errantzuela, Frantzian hori ezin da gertatu. Ezin da gertatu, hitzak nereak dira, testua ez dut buruz atxiki, baina mezua zen ezin da gertatu Frantzian etxeko lanak ongi egin genituelako. Frantzian, etxeko lanen hitzamena, Frantzian bere menpeko hitza ez dute erabiltzen, baina bere baitako edo eskualdeak, edo ezpaitituzte nazio gisa itortzen, behar ziren gauzak egin ziren hoiek erabat asimilatzeko Frantzian. Beraz, ez dute pentsatzen, gaur egun gertalitekenik Katalunian edo Eskozian gertatutakoa. Korsika ez dute aipatzen, ez dakit. Korsikan behar bada beste indarrajeman bat dago. Baina bestela, asimilazio hori erabatekoa izan da, eta hor aipatu dituzu noie guztiak funtsezkoak dira. Nik eganezake pixkat honen txapel orokor gisa dela, eta mintzatzen ari gara, bereziki 20. mendeko 1920tik bereziki, 1970, 80, arteko tarte hortaz, lehen txago ere hasi zen, baina bereziki garai hortan indartu zen, mundu honetan izan nahi baldin baduzu edo nahi baldin baduzu igo gailu sozialan gora igo, euskara abandonatu behar duzu eta frantsesa zure ganatu behar duzu. Zer orduan pentsatzen zen euskara zela norberaren egoera ekonomiko kaskarraren erantzulea. Ni laborari pobre bat naiz, enaizena mundua ezagutzera iritsiko, ez dudana bizimaila on bat izanen, euskalduna naizelako, ez? Euskara da nire
Aingura. bai, nire kalte egiten didan elementua. Eta frantsesa da, aldiz, irekitzen dizuna bidea Parisera eta beste leku batzutara, eta beste egoera, bai beste estatus batera, eta beste egoera ekonomiko batera. Ja. Eta orduan izan zen euskararen transmisioaren erabateko, ia erabateko, eten autogorroto bat, lotxa hori sentiaraztea, ez? Eta hori izan da nik uste dut tresna eraginkorrena, ez zait gustatzen superlatiboak erabiltzea, baina zeren eta hor egiten baita lotura bat zuzenean zure barne minekin, zure psikologiarekin. Ze bestea, militarrak sartzaitzak kartzelan, hil zure lagun bat, torturatu, gauza asko egiten dituzte militarrek, baina militarrek gehiegi egiten bat jokatzen baute errebeldia ere pizten dute. Baina beste hori da txiki-txikitatik sortutako konpleju izugarri hori eta hor ja psikologiara doa. Maiz aipatu izan dut, anekdota bat, Einaute Etxamendi kantaria kontatu zidan elkarrizketa batean, maiz kontatu dut, ze iruditzen zait, nire bizian egitudan elkarrizketa guztietan, minutu bat irauten du, adierazgarriena, anekdota hori adierazgarriena da. Eta kontatzen du, bain kantaldi batean zeudela, eta badute kantu bat, eta hola egiten du, etxea eta euskara, baitoatzi lurrera, eta han publikoak egin zuela, gizon batekan atzitik, alua, rebeldiazko oihu bat, eta kantuak errepika baitu, etxea eta euskara, baitoatzi lurrera, eta berriz, errantzuen hola. Etxamendiren analisia zen, hor kantuarekin zaurian sartu diot behatza. Eta anekdota hori antzekoak gerora ere maiz entzun ditugu, nik baditut izebak, euskaldunak, laborari etxean sortuak, baina euskarari uko egin dioten hoietakoak, bai? Beren seme-alabei ez ziretena transmititu, eta oso frantses estilora bizi izan direnak. Eta hor gara jartan gu ikastoletan eskolatuta geundelak, gure gurasoentzat aski gogojak izan ziren familiako bazkari afari hoiek, ze gu bidaltzea, hau da, amari leporatzen zioten bere ideologia politikoagatik edo gure etorkizuna sakrifikatzea, bai? Ondorioz, gure lehen guzu guztien artean, ikasketetan bide luzeena eta egin dudana ni naiz, baina ez dakit. Geroztik aldatu dira haien ikuspegiak ikastolekiko eta abar, baina orduan hola zen. Eta behin entzunion izeba hori, norbaiti erraten, 70 urte zituela, zu bakizu zenbat sufritu dugun txikitan horrengatik, euskararengatik. Eta beste behin, lehenago entzunion beste emakume xahar bati, elkarrizketa egin nion, egon baitzera Alemaniako kontzentrazio esparrutan deportaturik, eta kontatu zituen izugarriko gauzak, Alemaniako gauzak izugarriko gauzak kontatu zituen. Eta gero elkarrizketa bukatu zenean, bere seme-alabek, ez dakit nondik galdetu ni, bere seme-alabek euskara bazuten eta bazekiten edo, eta ez, nik hor zaroan hainbeste sufritu dut, ez diet transmititu euskara. Baina artean kontatuak zizkidan, anitzez gauza gogorragoak Alemanien jasan zituenak, ez? Orduan, hori uste dut elementu oso importantea izan dela, belaunaldi oso batean sortzeko alako triskantza, baina errebeldia ere sortu zuen. Minoria bat, tekerratzen ez, hau ezin dugu onartu, eta errebelatzen gara. Eta hor sartzen gara, 60ko hamarkadan, 70 hamarreko hamarkadan. Eta orduan, nik uste dut behar bat interesgarria dela begiratzea gaur egun, zein diren tresna eraginkojak, zapalkuntza horretan. Naiz oso moztu galdera bat sartzeko artetik egin, Bai. Hemen segitzen dut bestela, galdetu. Bai, ez, hori da galdera denpora daukagu, Eneko.
Beraz, Bai. bueno, pazientzia badaukagu, denpora daukagu. Ados. Beraz, bai, hori da, gaur egun zeintzu dira, beraz, eraginkorrenak, zure ustez. Gaur egun, IAGTko aitortuko dizut, ez dakidala erantzuten, galdera hoji, zeren eta autogojoto edo kompleju eta hoien gauza hori desagertu da. Gaur egun ez da erraten, euskarak ez du ezertako balio, ez da erraten agerian, bai? Ze joan den astean atera zen behi bat, azkenean basoa euskaraz egiteko aukera izanen zela, naiz eta hori ere deskafeinatutako prozesu bat izan dena, lehen gehiago zen, kendu zen dena eta pixka gehiago jarri da, baina ez lehen zegona. Bueno, ikusi behar ziren iruzkinak Frantziako edabideetan jendeak egiten zituen iruzkinak. Zertako ezagri behar zuen Frantziako gobernuak dirua, bazela beste lehentasunik hilda dauden edo ia hilda dauden hizkuntzetan azterketak egitea baino, eta badago pentsamendu bat oraindik indarrean Frantzian, hizkuntza haiek eskualde hizkuntzak edo patua edo deitzen dituztenak, sakrifikatu behar dira, garaia dela sakrifikatzeko eta horiek desagertzeko, ez? Gaur egun kapitalismoaren garaian eta hola, inglesa dela ikasi behar dena, eta ez euskara. Bueno, duela 30 urte, erraten zuten, inglesari auge egiteko denek batu egin behar zutela eta sakrifikatu euskara frantsesa salbatzeko. La francophonie, hori da, bai. Beraz, funtsean, euskararen eta euskara bezala beretoia eta horien kontrako ideologia badago, Frantzian hori ez da desagertu, baina Ipar Euskal Herrian bederen ez da, ematen du badela adostasun zabal bat, neurri txikitara mugatzen den hizkuntza politika baterako bakarrik, ez? Orduan, hori mekanismo psikologiko hori ero desagertu da. Nik egan ezake, momentu honetan behar bada euskararen, euskal kulturaren egoera edo etorkizuna mehatxatuagoa dela Hego Euskal Herrian eta zehazkiago Euskal Autonomia Erkidegoan. Dut kontzientzia naiz eta demografiko, hau da, jende gehiago izan, euskara ofiziala izan, indar gehiago izan, euskarazko irakaskuntzaia sistematizatua izan, itxura batean, nola Ipar Euskal Herrian euskara oraindik ez dago normalizatuta, segitzen duen nola zapaldua izaten, badago, nola baiteko erresistentzia badago, eta antolaketa bat ere badago. Beraz alde horretatik, Frantziak baditu tresnak, dudarik gabe, eta ideologikoak eta kulturalak aipatuko nituzke hala ere, ze edabide diodanean enaiz bakrik mintzatzen ari prentsaz edo telebistaz edo irratiaz, ari naiz ideologiak eta kulturak edatzeko kanal guztietaz, webguneko, sare sozial, telefono eta horiek guztiet. Hor, itxaso handi bat dugu denok, bai Hego Euskal Herrian, sartzen zaigu bestelako ideologia batzuk, bestelako mundu ikuskera, mundu ikuskera zitzen bat dugu, bestelako estatu ikuskera batzuk, eta hor dago normalizazio itxurako hortan dago arriskua. Joan den astean, klasean ikasleekin aldizkari bat egiten ari dira, eta hemen aldizkari bakoitzak erabaki batzuk hartu behar izaten ditu, bere hildo editorialari begira, ez? Eta batzuk ezin dira saiestu erabaki batzuk. Adibidez, ze sailetan sartzen da Espainiako politika? Edo Kataluniako politika. Sartzen duzu zure nazioarteko sailean edo zure politika sailean. Ez dago ihesbiderik. Ezin zaio galdera hori ihes egin. Ze nonbait sartu behar duzu. Eta politikan sartzen baldin baduzu, ontzat ematen duzu,
Euskal Herria ez dela nazio bat berez, eta dela Espainiako eskualde bat. Edo Frantziako eskualde bat, Ipar Euskal Herriaren kasuan. Eta nazioartean sartzen baldin baduzu, kontsideratzen duzu, Espainia nazioartea dela. Hori, Begiako kazetari batek kontatzen zuen, urriaren bateko prozesaren inguruko eztabaidaen inguruan, nazioarteko kazetari batzuekin, edo ez dakit, behar da Espainiakoak ziren, edo ez dakit nungoak ziren, baina agituta zeudela Espainiakoak izango ziren. Agituta nazioarteko kazetaria zelako bera. Ze sailetako zan nazioarteko? Ez zara politika sailekoa? Ez, Katalunia, Euskal Herritik biratuta, nazioartea da, ez? Baina, zein izan zen ere ikasleen artean eztabaida sortu zen, baina batzuentzat, baina, azkenean, neutrala izan daiteke legeak dioena, eta legeak zer dio, Euskal Herria Espainiaren parte bat dela. Eta legea ez da beti, legea ez da neutrala inoiz, begira froga. Legeak dio, alabaina legalki ez gara existitzen, baina legeak ez du neutraltasuna bermatzen. Erabakitzen baldin baduzu lege hori men egitea, erabaki bat hartu duzu eta posizionatu zara, ez? Beraz, ez dakit pixkat desbideratu nahi zen zure galderatik. Ez. Baina, hor badago, bai. Euri langaja bezala sartu zaigun, eta tresna guztietatik sartzen zaigun pentsamendu bat. Bai, eta zuk nahi izan duzu markatu hegoaldeko egoera agian diferentea dela, ez erabat. Begira, gogora ekarriko dut zenbat aldiz azken aldian azpimarratzen zaigu, da ez bakarrik alderdi Espainiarren aldetik, guk politika egin dezagun benetan garrantzitsuak diren gaien inguruan. Da zeintzu dira gai garrantzitsu horiek? Bat etorriko ginateke Espainiako hainbat herritarrekin, seguruenik begira, etxe bizitza, osasuna, seguritatea, gaizkileen ugalketa, etorkinekin lotu, tabar. Zenbat aldiz entzun dugu azken aldian hori. Zerrenda horretatik Euskal Herrian ez da agertzen ez euskara, ez euskal kultura, ez ezer. Hau da, ari da goitik bera gidaturik sortzen ideologia bat. Eta lehen esan duzun beste horren ifrentzua da, hau da, Espainia gara edo Frantzia gara. Legeak esaten duelako eta are gehiago ideologia dominatzaile horrek sartzen duelako gure gogoetan gaur egun. Hori horrela da, ez da? Eta bai, nator normalizazio itxura horrek planteatzen digu arazo ikaragarri bat. Bueno, aurrera eginda, zure baimenaz, denbora ere aurrera doalako, pausu bat aurrera egin eta aztertu badugu ze elementu diren edo izan diren eta diren gaur egun erakargarrien, eraginkorrena, kolonizaziorako, da zuk esan duzu, guztiak, baina agian gorde dut ideia hori, barruraino sartzen zaizkigun horiek, claro, ulertzen dut hori ere. Baina aurrera begira kontrara, ze elementu erabili beharko genuke nagusiki gure nazioa finkatzeko, gure euskal kultura sistema propioa garatzeko, azken finean Euskal Herri burujabe bat egiteko. Ze elementu, ze hildo, ze estrategia, ze arkitektura, eta ze elementu esaten dudanean zuk zeuk teorian da praktikan landu dituzu lurraldea, lurraldetasuna, espazioa, kultura, boterea, lotura horiek, historiaren determinazioa edo euskararen determinazioa, hau da, azkenean partekatzen duguna zer da? Partekatzen dugun einean historian da gaur egun, euskara, ez da? Da kultura bat, ez da? Hori da.
erresistentzia giro horretan. Edo determinazio sozioekonomikoak pisu handia du, Europan gaude, bi estatu horien barruan gaude, bueno, ez dakit, hortik galdera, zuk aurrera begira, nondik abiatuko zenuke gure estrategia? Galdera egitea gesa da, erantzutea zailagoa, biztan dena, ze norbaitek baleki, aipatu dituzu pista batzuk eta hortik tiratu nahiko nuke. Lehenik lujaldetasuna referentzia eginda, lotura ingo nuke lehen aipatu duzun datu batekin nola Euskararen gainberaren kurba hortan, 86tik 2026 arteko hortan jarri duzun kurba hortan, ez dakit kasualitatea den, baina ez dut uste, 2000ko lehen hamarkadan, 2000tik 2000 urte horietan, aldaketa nabarmen bat hasi zen adibidez material pedagogikoan, edo ikas materialean, edo eguraldi mapetan, edo egunkarietako, gana dut diario, Basko Bagne, zinema karteldegian, edo telebista programan, eta abar. Zein da aldaketa hori? Aldaketa hori da, gutxi gora bera 2000 urtera arte edo inguruetara arte, bestek ere Euskal Herriaren osotasuna nolabait aitortzen zutela. Pentsa, El Mundo egunkariaren eguraldi mapan berean, 80ko hamarkadan edo 80ko hamarkadan, Euskal Herriko mapa ikusi nuen, diario Baskon ere bai. Hori erabat eta radikalki aldatu zen 2000 urtetik aintzina, eta hor badago ikerketa lan zinez interesgarri bat gurutze ezkurdiak eta egin zutena, eta ikasmaterialen azterketa. Eta ikasmaterialetan Euskal Herri osoko mapa 80ko hamarkadatik aintzina aski zabal agertzen zen, desagertu da. Desagertu da. Gaur egun niri gertatu zen, joate hemengo Gipuzkoako ikastetxe batera, ikastetxe publiko batera, umeekin liburu batez mintzatzera, bi mapa nituen ondoan, Espainiako mapa zen bat, eta mapa bakarra, Espainiako mapa, Euskal Herriko maparik ez zegoen, Espainiakoa bai, bat zegoen. Bueno, gana edut aldaketa hori ikaragarria izan dela garai horietan. Gero, globalizazioaren garaian ere sartu gara, mugikortasunare handitu da, eta orduan, Baskoz por el mundoak bihurtu gara, eta ez dakit horrek zenbateko atxikimenduan ze aldaketa duen, ez dakit norbaitek ikertu duen, men ikertzekoa litzateke ez. Orduan, zure galderara etortzeko, zein izan daiteke bidea ez? Kulturaz aritu gara pixkat, uste dut gehiago ere aritu nahi dugula. Nik uste kultura ez da elementu bakarra, orain lugaldetasuna aipatu duzula, eta bukatzeko lugaldetasunarekin, bai gure zazpi provintzien arteko hageman gituratuak desegiten baldin badira, eta Euskal Herriaren osotasuna ez badugu adierazten gure ikasmaterialetan, gure prentsan eta abar, naturalizatu baldin baitugu, 3 bloke garela, era bat desberdinduta, hori gehitzen baldin bazaizkio, terminoak ere nola aldatu diren azken 30 urte hauetan, garbi dago, lugalde zatiketak kalte egin digula. Eta beraz, hori konpondu behar dela, eta bintzat legeak ez du hori ematen, baina antola gaitezen, guk ditugun tresnetan antola dezagun dena modu nazional batean, eta hor izan daiteke edabideek nola jokatu, baina kultura ere, kultura nazional gisa gehiago antolatzea. Ez nik uste dut nazio eraikuntza gauza xeetatik egin behar dela. Enaiz luzatuko orain zen, segurazki zuek denek entzun nauzue askotan hortaz mintzatzen, lujaldetasunaren ikuspegitik, baina bai kultura aipatu nahiko nukela. Zelen egan dut nola Frantziak eraginkortasunekin
eta ze tresna erabili dituen bihotzera helduz, bai, baina zein izan da antidotoa kultura izan da. Ze kantu horrekin, min hartu zuen arek ez dakit kantuak zer eragin zion. Ia eragin zion begiak irekitzea edo zer. Baina bai, garaia egiteko gaztea nitzi, kantuaren bidez, adibidez, pizten zitzaizkiola gauza anitz. Eta kontzientzia hartzea. Eta orduan, kultura izan da, seguri erraten digute gubaino zaharragoek, ez zuek abertzale sortu zineten, ez? Guraso abertzalen seme alabak gara, ikastolan haziak, eta orduan, guk ez dugu, 20 urtekin deskubritu abertzaletasuna. Edo gure nazioarekiko kontzientzia. Hor bada lan bat egin behar izan ez duguna. Garai hartakoek aldiz, nerabezare bukaera hortan, eraiki zuten beren kontzientzia politikoa, eta orduan zein izan ziren tresnak, antzerkia, asko aipatzen dute antzerkia. Garaien arabera ere, garai batean antzerkia izan zen elementu biziki importante bat, herri antzerkia, antzerki taldeak, Daniel Andart eta Monzon eta hoien antzerkiak, dantza taldeak, gero dantza taldeek, 80ko hamarkadatik aintzina, Ipar Euskal Herrian bederen famatxak hartu zuten, abertzaleen artean, turistentzako produktu bihurtu zirelako, eta ez 70ko hamarkadan zuten errigile hori, musika, ezinbestez musikak inportantzia handia izan du, garai bakoitzak berea, eta kultura bai da elementu biziki importante bat. Eta nik uste dut euskal kultura indartu behar dugula. Indarrean dago itxura batean, gauza anitz dago, liburu anitz egiten da, musika anitz sortzen da, behar bada herri kulturan badago krisiren bat, eta hori sustatu behar da, baina orokorrean ez dago antolatuta. Eta nik uste dut euskal kulturari behar zaiola eman. Batetik, kultur nazionalaren izaera hartu behar du. Ez eskualde baten kultura, ez leku bateko komunitate minoritario bihurtu den komunitate baten kultura residual bat, eta zeinetan kultura ekitaldi handien eta prestigio dunen, kakotxen hartzen diot, kultura nahi ala ez espainolez edo frantsesez izanen den, edo inglesez, kanpotik etortzen denean. Gure kultura izan behar da, edozein kultur nazional bezala, arlo guztietan dagoena, baina euskal kulturak eta duen indarguneari uko egin gabe, adibidez espainol kulturak eta frantses kulturak uste dut hori bai utzi zutela, nahi dut kultura egitaja edo egikoia, egikultura hori, ez? Egi nauteriak, egiko dantzak, euskal dantzak eta abar, edo bertso eskolak eta abar. Hori da euskal kulturaren indargunea saretuta dagola, antolatuta dagola, elkartasun sareak daudela, baina batzuek hori kontsideratzen dute simpatikoa den zero bat bezala, ez? Hemen gelditzen den autoktono batzuen adirazpen bat, ez da dila egon kursalen edo euskalduna jauregian, ez? Euskal kultura egon da dila, eta hori ere badago. Eta programatu nahi baldin bada, joan aldi batez musikari bati galdetuena, disko behiatera behar duzuela eta hola, eta ezin lortu data bat baluarten. Iruñekoa da taldea, dena hartuta, eta ez euskal kulturako ekitaldiekin preseski. Eta nik uste euskal kulturari eman behar diogula kultur nazional baten aitortza, ze batzuk ukatu nahi diote, eta guk hori osotasun batean zaindu behar dugu. Horrek luzerako eman lezake, baina hemen pista batzuk ematen ditute. Gero beste elementu batzuk ere badaude eta ja... Badator, edo nola ere, lehen eman ditun ideiekin, hau da, euskal herriko kultura sistema bat sendoa finkatu.
Da honekin lotzen dut agian zure baimenaz azken galdera edo azken elementua izan daitekena, aipatu dizut idatziz arkitektura kontzeptua, hau da, ze arkitektura politika instituzionala, tal, kulturala, bi bide bezala planteatzen dira gaur egun, bi bide eskaintzen zaizkigu Kataluniari, Euskal Herriari gaur egun, eta ematen du alternatiba direla, Bata izan daiteke nolabait formulatuta lortu hegoaldean gure aldetik eta Espainian diren indar progresistekin aliatuz da abar lortu estatuaren arkitektura apur bat aldatuz toki egitea Euskal Herriari, Katalunia hau da autonomia modu berri bat izan daiteke, behar bada eskuduntza gehiagorekin, ahalmen gehiagorekin, behar bada nazio onarpena eginez, hortik doaz. Eta iparraldean antzeko korronte bat ikusten dugu, ezta? Aliatu estatuan, estatuko gobernuan Parisen, gobernuan edo gobernu alternatiboan egon daitezken indar progresistekin eta nolabaiteko 6. errepublika bat, edo ez dakit nola, nolabaiteko arkitektura aldaketa estatu bien barnean, eta hor tokia egin euskaldunoi. Noski, zuzeuk esan duzu, eta drama bada barruan daukaguna, nola kantatuko luke gaur egun adibidez gu gara Euskadiko gazteri berria labegerik. Euskadi baldin bada hain urruti Hendaia hartatik, ezta? Euskadi Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa dela esaten digutenean, edota Etxaun Irurik berak Ama Euskadi aipatzen zuenean, gaur egun behartuta gaude kantetan ere Ama Euskal Herria aldatzera, ze Euskadik ja ez digu balio ez, edo Euskadi hori da hori gure aberri bakarra kantatzen zuten, ez da hori ja ezinezkoa da barruan. Hau da, beste bide bat izan daiteke, barrutik behar bada lehen urrats sendoa kulturaren eremuan egin, Euskal kultura sistema edo polisistema sendo bat egin Euskal Herrian, da hori izan dadila oinarria Euskal Herri osoan, da hori izan dadila oinarria eratortzeko hortik administrazio bat, batua Euskal Herri guztikoa administrazioa diot, ez bakarrik zentzu kulturalean, zentzu politiko instituzionalean ere bai. Autua egin beharko dugu, bide bat edo bestea. Badakit konplikatua dela, badakit honetan ere errezagoa da galdera planteatzea, erantzuna ez da erreza, baina behartuta gaude, zeia bide horiek batez ere lehenengo bidea menuan eskaini egiten zaigu ipar eta ego. Ez dut esplizitoago izan nahi, baina uste dut ulertzen dela, ezta? Ulertzen duzu, ezta? Menuan eskaini egiten zaigu, lehenengo menua. Bigarrena aldiz, disolbatzen ari da. Bai, lehen garbi erraten zen hau ez da Espainia, edo hau ez da Frantzia. Aste honetan egon naiz bere bizitzako azken garai, azken aste edo hilabetetan dago norbait bisitatzen, gure aspaldiko adiskide bat, 90 urte dituena, eta burua argi oraindik ez. Eta kontatu zuen, bere 90 urtekin Donostiako San Tomas azokako han postu batean, Euskal Bizkotxa edo saltzen zuen postu batean, eta iduriz postuaren jabea edo aldatu da, eta espainolez mintzatu zitzaiola, eta euskaraz hitzein, ura euskaraz eta besteak espainolez agandena, zuk ez dakizu espainolik, ala, jantzion. Bai, badakit espainola, hemen ez gaude Espainian,
Hemengo hizkuntza euskara da, zuk beharko zenuke euskara ikasi eta ez hemen espainolez. Bueno, gana dut oso irmo, belaunaldi hori desagertzen ari da, eta gaur egun normalizatu da, nik, ja, 10 urte hauetan entzuten diet nire ikaslei hemen Espainian. Beraz, gaur egun 30 urtetik bera dutenentzat, eta ez dakit 20 urtetik bera dutenentzat, hemen Espainian. Eta han Frantzian, eta Baionara eramaten baditugu bisitan, Frantziara doaz. Beraz, hor badago aldaketa handi bat, eta iruditzen zait, zuk aipatu duzun normalizazio politiko hortan, edo Madrilen edo Parisen eragin nahi hortan, badela onartze bat Espainiaren, ez garela Espainiaren aurkari edo Frantziaren aurkari, baizik eta parte. Hortik ez dut ikusten bilakaera honik etor daitekenik, ze aldi berean ikusten dugu, adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere bai, baina bereziki PSE Euskadiko Ezkerra alderdia, zein agresiboki, edo Komisiones Obrera sindikatua, zein agresiboki ari diren Euskararen kontra. Eta bide batez, parentesi bat, ez da gaz parentesia, baina, bueno, bai, hemen Euskararen gainbera frankismoaren ondorioz gertatu da, nik errango nieke antifrankistatzat, beren buru antifrankistatzat hartzen duten hoiei, begira, errealitate demografikoa erabiltzen duzu argudio gisa Euskararen kontra egiteko, baina errealitate demografiko hori frankismoaren ondarea da, eta baliatzen zarete frankismoaren zapalkuntzaz Euskara oraindik zapaltzen segitzeko. Horiek ez dira aliatuak, ezin dira izan aliatuak. Uste dut hori garbi egan behar dela. Eta gatazka, nik ez dut egaten gatazka hitza ere errehabilitatu beharko genuke, ze Euskal Herrian gatazka hitza 50 urtetako errepresio gogor eta hilketak eta atentatuak eta dakarzkigu gogora, gatazka ez da bakarrik hori. Momentu honetan korrikak egin duena gatazka da, eta uste dut bazela garaia hori markatzeko. Ez dut ikusten gu suntsitu nahi gaituztenekin aliantza posiblerik. Ez dut uste. Eta aldiz, aliantzak egin behar ditugu eta sareak egin behar ditugu Euskal Herri osoaren artean. Eta horretan uste dut kultura dela lehenik egin dezakeguna, uste dut nahiko egez egin dezakegun sare bat dela, eta gainera sare eraginko jaena ere izan daiteke. Eta gero, ekonomiarekin egingo nuke berdin. Nien ekonomian naiz aditua, baina uste dut sare ekonomiko bat ere egin behar dugula. Eta beste gauza gehiago, baina hastapen gisa. Beste zerbait gehitu nahi baduzu, bestela nik uste ondori horiekin ni behintzat posik joango naiz gaur etxera. Ez dakizuek. Hola bada, Angeli justu daukagu denpora amaitzeko, beraz, Angel, zurea da. Azken finean, Jarri hemen. Berdin da. Orain bai. Bueno, Nabarralderen izenean, eskerrak eman, zuei etortzeagatik, baina bereziki, ulertzen duzu moduan, ponentei lan mardula eman digutelako, eta gauza asko, lehendabizi, Joseba azaldu digu gure herrian ze prozesu eman zan, historikoki ze kolonizazioa eta ze akulturazioa sufritu dugun, eta gaur ulertzeko hori beharrezkoa zen, baita ere, Carmelok esan digu euskal sistema edo euskal kultura sistema zer den eta nondik jorratu behar dugun eta hori. Baita ere gero ikusi dugu adibide zehatz batzuk zirarekin feminismoa nola landu dan gure herrian, lamentableki eta hori. Eta gero gustatu zait beste ideien artean, zeka orain ez dena jorratuko, baina hori Katalunia eta Euskaldunen artean
Nola dauden beti olako harremanak, loturak eta hori, eta hitz bat asko gustatu zait, baso komunikanteak. Azken finean, desberdinak gara, errealidade desberdinak dauzkagu arazo aman komunean, baina egia da gure artean beti badagola olako komunikazioa. Eta ondorio bezala, benetan, gustatu zait, Enekorena ze eman dit nire ustez ondorio zehatzena gaurko jardunaldian. Eta da, hemen daukagula olako prozesua, bera ondo jorratu du autodiorena, nola hemen herri honetan hori lando den, bueno, iparralden gehiago, sofistikatuago eta finago izan dira. Eta horren aurrean, eta akulturazio horren aurrean, eta bar, hemen antidotoa da kultura. Eta horrek ematen digu oinarria herria izaten jarraitzeko. Nire ustez hori da gaurko esaten dugu kultura sistema eta hor, baina uste kultura dela guretzat etorkizuna. Hori jorratu behar dugu, nazio bezala, nire ustez hori da. Bueno, esango nuke guzti honekin gure asmoa da hau publikatzea, eskatuko nizueke ponentziak behintzat hori lortzen dugun, aurreko urtean egin genuen baita ere olako liburua, eta nire ustez olako gogoetak izan behar dutela jarraipena, eta hori da gure mezua. Bai, baten batek ez badu bueno, aukera dago hemen hartzeko, ze uste dut gehienoi zabaldu, eman dizua dela, baina igual baten batek ez du hartu. Hau bera hau ere libre daukat. Eta besterik ez, argitaratuko dugu, lan egin dugu, eskerrak etortzeagatik. Bueno, beste bat arte. Arrancada